pilota Zaldibarren gaude Olazar txapelketaren 6. Jardunaldia kontatuko dizuegu gaurkoan, ohiko den legez, hasteko Kaiolako partida izango dugu, Lauterdi barruan, eta ondoren Binakakoa jokatuko da 6. Jardunaldia da, oraindik ere asko geratzen da, finalerako bide horretan, baina dudabarik pilotari interesgarriak ikusteko aukera izango dugu. Enrique Agirrebeitia, Gabon! Gabon! Bueno, 6 jardunaldi jokatu dira, gustora, orain arte ikusi duzunarekin. Bueno, 6. gaurku eta bai, ondi jardunaldiak oso onak, beste batzuk apur bat eskasa dugu bai, hori partidu ikusten gabitxenok akostumbraute duz, danetatik ikusten. Hori beti ondo urtetia, hori oso zaila da. Oso zaila da, dudabarik, pilota borobila delako eta batzutan jaialdiak hobeak izaten dira, beste batzutan baino nola ez, pilotarien jokoaren arabera eta aurkariak ematen duen mailaren arabera. Jaialdia ikusten duzuen moduan astera doa, une batetik bestera, hasiko da 6. Jardunaldia eta hasteko Kaiola barruan, Xabier Rekaldek eta Lier Kortazarrek neurtuko dituzte indarrak. Rekalde dimostarra da, 19 urte ditu, eta Kortazar berriz, Ortuellako semea da, 20 urte bete berriak. Beroketariketak egiten ari dira, epaile ere gertu dago. Enrique, ze espero behar dugu partida honetatik? Hemen partida honetatik ze espero bidun jakitizta errezaz. Zebile die erazuen oso honak, defensan kostetak apurrak aztiei dana ipaztak modun, bai honei asko. Erazun bizodi oso bizizek eta gero, defensan hobeto nordabilen da noko duten da aurrera. Bueno, hortxe paseioa egiten, Gerriko Gorriz Rekalde hariko doa, Gerriko Urdinez Kortazar, Zaldibarren gaude Olazar txapelketa, 35. ekitaldia, erreferentea, dudabarik afizionatu mailan txapelketa hau, hemendik pasatu dira, ondoren profesional izan diren mordoska bat Enrique, eta Olazar txapelketaren trena pilotarientzat benetan interesgarria da. Bai, lehenengo zantolatu du nien, helburua apur bat hori zan, honen antxuenak hartu, ez zutzen duzen, klaro, baten igulgatzen da hartuari, ez tozuleko zutzen, Euskadi guztiz eta danak ez zutzen izta errezago hain gaztetan da. Da izeti eskaparate moduen, jentik ikusik, debutau, gorako bidea libretako. Bueno, hortxe, gorako bide horretan, aukerak baliatu guran, Rekalde eta Kortazar, aipatzen zenuen, erasorako, defentsarako baino kaproposagoak dira, beraz, pentsatzen dut, sakeak eta kasu honetan, hauena kasuan, errestuak sekolako garrantzi izango duela gaurko neurketan. Bai, batez ben, sakau pixo gondo ingo da bena, zitziur nu. Restau, euko itxuero narazu, restau egingo da. Bueno, elkarri bostekoan, neurketa astera doa, hortxe da, Rekalde sakea eginez, esker paretetik pilota urten, ondo errestoan Kortazar, eskuinez pilota ateratu Rekaldek, 5. kuadrotik eskerrez eskertia delako, besteak beste Kortazar, hor luze jokatzen orain Rekalde, dimostarrak eskerrez pilota zabaldu, kontrakatxatik jaso eskuinarekin, Sotamanoz pilota bildu, eta atzean jarri gure izan du Rekalde, tantoa dominatzen Gerriko Gorriz ari den pilotariak, Lauterditik altuera emanez, orain aukera Kortazarrek izan lezake, eskuinarekin pilota bildu, eskerrez hartuko da, botera Rekalde, tanto azteko, tanto gogorra ari gara ikusten, eta azkenerako 4. kuadroan, ez zaukan pilotak, erasorako behar zuen pilota, ez du behar de moduan gozatu Xabier Rekaldek, eta lehen tantoa Kortazarrentzat. Bai, ni pentsatu desebezuken, eruteko eta erasuen azteko peloti izena, tanto luzeza martxu hasi barrezen injo onda, eta hori izena kantzautu arnazen infaltia. Lanerako etorri direla, bintzat lehenengo tantu honetan. Lehenengo tantu den lanerako etorri dira. Ikusten da, ez da duzen abegirotuk. Bueno, Lier Kortazar zuzenean saskira joan da, bere gustoko pilota aukeratu eta probatzeko eman dio Rekalderi. Mutila hundiak dira, biak. Bai, bizok, mutila, halan Kortazar itxura itzeleko mutila. Bai. Horre, sasoia badago, gero motorra handi horri, etekin atera behar, baina dudabarik gorputza benetan, kirolari baten gorputza du, Kortazarrek. Hon, ekikizta du inok esango, gorputz gitxitxo dugu, eta gorputze bide, eta hori
hori badauka. Ondo superute dugu horrek. Bueno, hortxe da, Lier Kortazarren lehen sakea, bat eta huts irabazten Ortuellako pilotaria eskartia da. Erdi-erdiko sakea, eskuinez ondo bildu du Rekaldek erasorako Kortazar ez du baliatu, esker gantxo horrein eskuinez hartu beharko da, pilota atzeratu egin du botera. Bosgarren kuadroan Rekalde, Zabaletik eskuinez Kortazar, txokoan utzi du, nola gainera Rekalde, bigarren kuadroan pilota hartu du, eskerrez, goxo, txokoan hilda, tanto polita, bana markagailuan. Bai, aurreko pelota zuen Zabala luzetu dutza, eta eskumila topotza Kortazar eskumila zapur bat aukeri motzan nien oso ondo gatu duzuluen. Bai, eta nola amaitu duen, tantoa ondo jokatu du, lehenengo Zabaleratu, aurkariaren gabezean ondagoen ikusi, eta gero tanto amaitu. Bai, ondo jokatiko tantua. Bueno, hortxe da, Xabi Rekalde sakia egiteko gertu, bana markagailuan. Abai hartu du, eta hortxe, gorputza aurrera bota, sakia egin du eskerparetaren bila, eskerrez ondo bildu du, Kortazarrek erasora Rekalde, ez du behar den moduan gozatu, bipareta, Zabaletik bildu, Kortazarrek nahi duena egiteko aukera orain, Kortazarrek beste bipareta bat, Rekalde bihartuz, erraz iritsi da, bigarren kuadroan Zabaldean nahi zuen egiteko aukera zuen, deja da egiten ahal egindu da, eta bigarren oparia berriz ere aurretik Kortazar. Bai, Rekalde ginabena, lehenengo kruzau oso txarto, apur bat Kortazarrez, Rekalde. Kortazarri apur baten zu behitza. Da gero, berak eukera naukidamen pelotia, zurora mozten da utzen jo. Bai, oparitxoa egin ditu, orain arte neurketa ziera honetan Xabi Rekalde. Bai. Baina hortxe da, Lier Kortazar, bieta bat irabazten Ortueiakoa. Bigarren sakearen bila lehena, erdi-erdikoa izan da, oraingoan zer egiten duen, motz-motzean ateratakoa, ondo errestoan, bikainari dira errestatzen bi pilotariak neurketa ziera honetan. Zer egiten duen Rekaldek, pilota atzeratu, botera jarriko da, bost erdian Kortazar, pilotaren bila Rekalde, erasora, eskuinarekin sartuko da, Kortazar pilota atzeratu, pasatzen utzi du Rekaldek, baina ez du ondo neurtu, barruan zen Kortazarren pilotaka da, 3-1 Ortuellako aurretik. Bai, pentsatu dugu, horrek dudan duen inoa izaten da, golpi botati ez, dudan duen seguru honez ikiztiak, gero tantu Rekaldetik izaten da. Bueno, 3-1 aurreratu da Ortueiakoa, zetra sartzen diozu, neurketa hasiera honi. Hobeto Ortueiakoa ikustot, momentuz asentua hobeto jogatzen. Erregal ugitxia egiten da, hobeto jogatzen da momentuz. Bueno, hortxe da, beste sake bat egitera Lier Kortazar. Egin, sake horren bai, eskerparetaren bila, ondo errestoan Rekalde, luze jokatu du orain eskerrez Kortazarrek, eskuinez hartu beharko da lauterditik, Zabaletik, Zabalaren bila etengabe Rekalde, aurkariaren gabezean ondagoen ikusiaz, eta orain defentsako pilotaka da, altuera emangura izan dio, eskerrez lauterditik jo duen pilotakadari, baina zuzenean goiko koltsoira 4-1. Bai, ez da izen hori galtzeko pelotia. Ez, pilota errezak ari da galtzen. Bai, pelota errezak, horta partidua esti zeile da. Bai, horrela jarraituz gero, nekez irabaziko du, baina orain denbora baduka. Bai, hori nio hartu lehik buelta, beste modu baten jogatzen hasi. Bueno, baitare batean, Lier Kortazar 4-1 aurreratu da hortxe da, sake egiteko gertu eskerrez erdi-erdikoa nahita, badu dagoeneko bigarrena, gero erasora, esker Sotamanos bipareta, Zabaletik ondo Rekalde, gero eskuinez pilota luze jokatu du, ondo alde batetik bestera aurkaria mugituz Kortazar, tanto honetan txokoan utzi du Kortazarrek, eskerrez defentsan bildu Rekaldek, esker Sotamanos bipareta, Zabaletik, dejada bikaina, orain bai, zein ondo amaitu duen tantoa, Xabier Rekaldek defentsan aritu da tanto guztian zehar sufritzen jakin izan du, eta gero Zabaletik aukera izan duenean nola engainatu duen. Kortazar dejada bikaina eginez, Oso ondo amaitu du. Kortazarrek kejetan ibil da, berritzen eroitza estorba da moroko batzuk eta Kortazar ez da konforme gatu. Egia da, bai, traba apur bat egin diola, baina horren distantzia kaiola barruan, traba egitea ere ohikoa izaten da, ez? Gertatzen da. Ondo jokatu du Kortazarrek tantoa, alde batetik bestera ondo mugitu du, baina tanto politia jogatu da. Bai. 2-4, Xabier Rekalderen hirugarren sake izango da.
arnaz apur bat hartu, gorputzari buelta ematen lagundu eta hortxe doa, beste sake baten bila Dimako pilotaria. Sakea luze, barruan da, eskerrez ondo errestoan Kortazar, bipaleta boleaz Rekaldek, orain botera jarriko da, eskerrez nahi duen egiteko moduan, luze txokoan, eskerrez jaso Kortazarrek, bigarren kuadroan txokoan behartu zaurkaria, eta oraingoan esker paletetik, apur bat jeitxe egin zaio pilota Kortazarri, ezin izan du eraman, hirugarren tantoa lortu du Xabi Rekaldek. Apur bat jeitxe egin zaio, bera ondo jarrit ez da hona. Gorputza ez du ondo jarri ez. Da, ero hanka gelditzen, hanka gelditzen zauzela pelotik apur bat estreinu egiten badau, erreza da galtzia. Maila honetan, adin honetan, zein izaten da, arazo nagusia pilotariena, defentsako lana, akaso? Defentsako lana. Hemengo zerien, hemen adinien defensien. Hemen adinien estie kapaz, euro saketan da, euro joten da bena, sarritzen ekarteko. Eta urtik eurrera juten dienien, 15 urteaz da, orduan ekarri bebe joz. Golpea joan egiten da, eta beste gozatu ikasten dira, ezta? Defensiona bai gero jozin. Hori da, Rekalde sakea egiteko gertu eskuinez. Erdiko eramateko modukoa da Kortazarrentzat, eta gora eramateko modukoa da, gorputza oraingoan ondo sartu du, baina goiko koltsoira launa, bigarren berdinketa, markagailuan. R6 gora pelotia, ikutu dataz. Bai. Hori errestasun eukitiek ez edarra da. Ez da berez, notizia txarra, kasu honetan ez da bere mesedetarako izan, baina hori eukitza gauza hundia da, ez da? Hori ikutuin pelotia da gora botatia. Bai, ez daukanak behera botatzen du. Ba, ez daukanak legu zin. Launa markaioan, Enrique, bana, gero 4 bat aurreratu da Kortazar, eta launa, buruz-burukoan takadako ohikoak izaten dira, normalak. Bai, da sortzean martan tukupo, bai. Kortazar, sake egiteko gertu, errestoan, zazpiko marran, ondo Kortazar, eskuinez hartuko da orain. Eskerrez Rekalde, Kortazar zer egiten duen, kantxaren erditik, bikain, bipareta, alegintzen ari da, eta oraingoan ere nola amaitu duen, menperatzen duen jokaldea dela ikusten ari gara. Oso ondo, aurreko pelota zuei fijau ezkero, Errekaldeko da bena, ezkerreko hormi ikutu, frontoien erditzen hauko zulu nitxitza, beragu da hona iteko. Bera onda zabalek aldin, normabizek preso hartu dut, tantu seguru, bitxi harriz gete, tantu seguru iteko. Gero eman dio, bizi atera zaio pilota eskutik, Bai, ez da, itzen hola normabizek topera harriz gabi errezeteko tantu iteko. Ez da ondoko lokot Errekaldeta. Sake egiteko gertu, Kortazar berriz ere aurretik, 5-4 kasu honetan Ortueiako gaztea abai hartu du. Olazar txapelketan gaude, 6. jardunaldia abian da, eskerrez ondo errestoan Rekalde, ez azkenerako txapapera. Bai, sakea etzen erreza, etzen erreza, bai, etzen gatxabe, galdu ino, eta ez dako beste dute. 6-4. Ez da oin hartien ondo, bastante ondo da, esaki galtzetan. Bai, errestoan eta ondo. Beldurra bagen neukan, neurketa zi horretik eta... Sasoi peligrosu nontxe ziten da, ze pelota pesegu ninota gehiago biltzen dit, eta gero zegu juteak nien, errestxoa izaten da, baina hasi eri oso noen jabe. Lier Kortazaren sakea, eskuinez errestoan, ondo Rekalde, Lierrek txokoan utzi du, iritsi egingo da... Rekalde ondo iritsi da eta zulo ere ikusi du zabalean, baina bere alegina eskerrez deja da egiten alegindu da, zuzenean kontrakantxara irutantuko errenta 7 eta 4, hortxe izan du aukerakoa, baina... Bai, jain behelean ten jau, Bai, ondo botatako izan da jokaldea. Luzetxo errezaren jokuntzako eta behostantzin ondo botata, tantu izeteko. Bai, errez iritsi da pilotara eta ero jokaldia ere argi ikusi du, zuloa zabalean zegoen, efektuarekin deja da egiten alegindu da Xabi Rekaldea, baina kasunetan ez du asmatu. 3 tantuko errenta, 7 eta 4 irabazten ari da Lier Kortazar, biak alabiak orain atxeen hartzen Enrique. Ze agindu emango zeniek ezuk, horre aurkitxoan egongo bazen... Agindu moti da gauza bat eta beste bat eiti, eta gero pelota dizek konfiantzi ukitie, no beraz. Ni pentot botileruen baza nausizio hortxe daula. Botileru gezatotzana, pelota dizek sinisti eta eitie. Zarretzen botileru gezabat ezan da, pelota dizek besta bat eitie, eta horretara ez da...
dait, hemen kasun ziarruzta eta alkaraz jendie bizek sarrit haituko di ondo, Botillora izan behar da, benetan laguna eta sinisten duzuna esaten da bena garrantzitsua dela, ez? Da, demostretan da bena lantzen behin berak esan ikue ondo urtetan da. Balio da bela, ez? Hori da. Gauza bat esan, da txartu urtetan bada, orduan ez da konfianzek. Orduan aldaketa eskatu behar da, ez? Beste bat aukeratu behar da, ez? Hori da. Bueno, 7 eta 4 aurretik Lier Kortazar. Bai, kanpotik akaso gauzak errezago ikusten dira, baina kanpotik ere asmatu egin behar da zer behar duen partidak, ez? Hori pastan da, egule lagun bite, egule partidu bat ikusit, junta gero errezen zerin, da partidu desberdin ikusi oso modu. Hori ere, sarri gertatzen da, bai. Eta esaten modu, egun unu, porto fronto desberdin zer, bueno, botileru egula, batzuk, Orain joan da ba, errestoan pilotaren bila, ondo joan da, Lier Kortazar eta aukerako zuen, bigarren kuadroan, kantxaren erdi-erdian, nahi zuen egiteko aukera zuen, gaina eskerrarekin sartzeko aukera izan du. Pilotak gurutzatzen ahalegin du da, baina zuzenean beheko koltxorea. Ondo jokatutako tantoa, txartoa amaitu den tantoa. Bai. Egin behin jau, bera gure da, intenta duiti behiztotzauta. Baina, horretan topa normala, holako batzuk ikesteko egin bida. Hori da, eta Kaiolan joko hori egitak eskatzen du, ez, Kaiola? Bai, hori normala da. Xabi Errekalde, sakea egiteko gertu, pilota eskerparetan jarri du, ezin eraman. Ondo atera zaio pilota, Kortazarri, baina... Ondo atera zaio, bero izta ondo jarri. Etorrin txako peloti, behar gorputza, etorrin txako da atropilla baino. Bai, eta ez du eskerra behar de moduan sartu, ez du gorputza behar de moduan kokatu, eta bere alegina, zuzenean txapapera. Eta orain zer, txokotik atera behar aldu. Ez. Sake egiteko gertu, Rekalde. 6 eta 7. Partida parekatu ere gara ikusten, Enrique. Bai, oin harti mentzet ondo. Da, jenti begustetako, ona partidu guti, jenti begustorotan da. Hor da, Rekalde sakean, eskerre sartuko da Kortazar, oraingoan jaso du, nahi duen egiteko aukera Rekaldek, luze jokatu du, behartu egin du, lau erdian eskerre sartzen alegin du da Kortazar, baina ezin eraman, bizi iritsi zaio pilota eta ezin jaso. Zazpina. Bueno, hirugarren berdinketa. Beti aurretik Kortazar, bat eta huts, gero bana, lau eta batera aurreratu da Kortazar, launa berdindu du Rekaldek, 7 eta 4 aurreratu da Kortazar, beste takada txiki bat eginez, eta berriz ere, 3 tanto errenkadan Dimostarrak, horren beste, 7 markagailuan. Aurretik jartzeko lehen aukera Rekaldek, hor da, sakea egiteko gertu Dimostarra, ez du ondo sakatu, eskuinez ondo erantzun du Kortazarrek, botera jarriko da Rekalde, ezker pareta baliatuz, ezkerrez Kortazar, ezkerrez eraberean, barruan da Rekalderen pilotaka da, eta ondo bildu du, Kortazarrek. Ea, zer egiten duen oraingoan, lautarritik Kortazar aurrera egin du, botela azterrean jarri da Rekalde eta ez du asmatu horre. Txarto junda, aurrera egin jau, saso txarri indaleku txarrera, hortik zilik eguna. Derrigorri indabinen bat ez jotamano joteko bien, ezkerre joteko hori junta morun junda zilik egin. Ba, eta bera ari zen gaina tantoa dominatzen. Bai, bera dominatzen. Ez da jun pelotian, ez dut zai, herri pelotian adoi. Eta azkeneako botela azterrean oso behartuta sartu behar izan da, eta azkenerako tantoa urdin, 8 eta 7 berriz ere aurretik Lier Kortazar. Gertueiakoa, sake egiteko gertu. Bai hartu. Emanera pilotari eta sakea da, ezkerrez ondo bildu du kasu honetan Rekaldek, bipareta efektuarekin, arra! Oso ondo jota, efektua beti gara sartute. Oso ondo jota. Nola menperatzen duen jokaldi hori Lier Kortazarrek, Enrique? Bai. Bi tanto egin ditu eta horretaz gain beste pare bat tantutan ere behartu du Rekalde eta aukera duenean bipareta orain esker sotamanoz efektuarekin ez da, erreza, hanen behien peloti eskua sartu eta euntzin jorma betxe joti, ez da hain erreza hori. Bebetik hartute joitu ganera. Kortazar, sakean, luzegi. Kortazarren sakea, horren bestez
beste aukera bat izango du. Bueno, pilota eskuetan Rekaldek dauka. 9-7, Kortazar aurretik, neurketa guztian zehar gertatu den moduan, bana 1-7 egon da neurketa, baina Xabier Rekaldek momentuz ez du markailuan aurre hartzerik izan. Sakera Kortazar, bai hartu, hortxe da. Egin du, luze, eskerrez Rekalde pilotaren bila Kortazar, esker gantxoa, ona zabaletik bildu eta ez azkenean gora, bere buruari denpora emateko, altuera ematen ahalegin du da Rekalde, baina ganetik pasaute dana, baina largorako du. Bai, ondo iritsi da, hanka biziak dituela erakutsi du, baina gero ez du ba pilotak adondona jo eta berriz ere 3 tantuko errenta Gerriko urdina daraman Lier Kortazarrentzat. 10-7. Lanerditara gerturatzen Ortueiakoa. Este sake bat egiteko gertu. Hor da Kortazar. Eskerrez, eskerparetaren bila ondo atera zaio Rekalderi. Kortazar pilotaren bila, ez du behar den moduan gurutzatu, orain txokoan hil dautzi du, iritsi eginda Rekalden, nahi duen egiteko aukera Kortazarre, pipareta berriz ere, etengabe egiten du jokaldi hori, oraingoan ez du behar den moduan akaso jo pilota, baina nahiko izan da hor txapainan utzi eta 11garrena lortzeko dominatu egin du tantoa, eta azkenean... Dominatu egin du, gero, Rekalde erutera barik dejaditea jundatzera, zabalien, justo hartu pelotia, nabitu hartuta, Txapagan indeja ditea da, justu hartute buena itiben ikuseten da, eta oino deja ditea. Bai, itzaukan aukera erreza eta bueno, azkenean arriskoak hartu ditu. Lehen partida hasieran ere edarra egindu horre kontraeso nahi zela, deja da pikaina egindu. Eta horri eskerra, tanto ere bai, kasu honetan justu antzean iritsi da, eta ezin pilota jaso 11-7 eta bai, Rekalderen aurpegiak erakusten du ez dagoela gustora, Enrique. Ez da gustora, ez da bil gustora otako moroko partidu egiten be, Bueno, oraindik denpora badauka. Bai, ikusi behar, bere jokorik onena ateratzen duen eta markailua eta partida irautzeko moduan dagoen. 11-7 eguraldi edarra gaurkoan, Zaldibarra etortzeko. Bai, ez dago etxetik urtetako gogu moten dagoenera. Hori da, kafetxo bat hartu, Beltatxo egin, ja. Hori da, pelota ikusi eta txea. Plan ezin jobea, dudabarik. Zaldibarren Olazar txapelketak eskaintzen duena. 11-7 irabazten Lier Kortazar. Bueno, ezken aginduak jasoaz Xabier Rekalde. Bai, askotan atxeen aldiak izaten dira, ez pilotarian nekatuta daudelako, baizik eta dinamikak aldatzeko, ez? Bai, dinamikak aldatzeko, dinamikak gine erreza ez da izaten aldatzea. Oiturak aldatzea, bizimedun normalin besta gine erreza eta... Ia ba, sake egiteko gertu Lier Kortazar. Errestoan, Xabier Rekalde, 11-7 ari da irabazten Kortazar. Bana 4-7 egon da, azken lautantuak errenkadan egin ditu Rekaldek, Kortazarrek eta ondorioz lautantuko errenta dauka. Sakean Kortazar, eskerrez, eskerparetaren bila, zazpitik, errestoan... Saki, zazpiko adruan bastartu diako, eta ingu sakia tantu diteko gutxun da. Bizi atera da, pilota, bai, emandakoa izan da, jotakoa izan da, eta ezin eraman Xabier Rekaldek. Ondoko lokauta. Postuta urretxun zuen boti inge zazpizen jobi da melekuen eskerreko orma bastartu da, eta sako honak ingo. Hortxe. 12-7, lehenkoan Enrique Bizkaia pelotalekoan egon zinen, Aitor Elordiren garaipen ikusi zenuen, hemen gertuko da Elordi, aze txapelketa egiten ari den Kaiolan, Bai, lehenkoen oso ondo jokatu da mitzat, da batez lehenko partida. Bueno, hortxe da, beste sake bat, oraingoan akaso hau errezagoa zen, baina beste... Baina abiadura zunda ingu eskerreko ormana, eta niko lehenko eta hau, zango nuke, Kortazarren meditu dala, sakauin jago lando. Bueno, 13-7 eta ja aldetxoa markailuan. Bueno, buruz-buruko ez da aldia, bai. Beti, alde aukiti hori diferentzia kontra baino.
Hori da, bai, hemen sake hartu, gustoko pilota aukeratu eta takada edar bat egiteko moduan egoten da edozein pilotari, baina 13-7 dagoeneko aurretik lider Kortazar. Ezkerrez, oraingoan bai ondo bildu du Rekaldek, txokoan luze jokatu du Kortazarrek eta defentsako jokaldian berriz ere. Altuera eman gure izan dio Rekaldek, baina gora berriz ere. Pasau ingurizen daude Kortazar, baina goitxora jodo. Bai, eta ja, apur bat behartuta ere bai, urduritzen hasita ere bai akaso? Bai, danak pilo batera. Nerviotazune eta kantzetan begerua eta gehi, hau nino sasoi honak eta hau nino estaz kantzautea, baina... Bueno, ordu ez dira bide pelotan, deskantzu asko ez da bartu. Bueno, 14-7 aurretik Kortazar Zuiakoak zaki egin du, eskuinez hartuko da Rekalde, eskuinez era berean 3. kuadroan Kortazar, eskerrez eraman 4. kuadroan Rekaldek, bipareta efektuarekin enegarrenez, armaiatik sartu beharre izan da Rekalde oso leku gutxirekin ezin jaso 15-7. Bai, Ormabitzekin jertzut, errezin ondo boti eta grada gaino, ez da izan ekartuko erreza, Ze ondo egiten du jokaldi hori Kortazarrek. Bai, orain oso behartuta, eta hor berriz ere esker... Emon, Emon, bai. Hiru kuadrun hartu dut Ormabitzean, emotzen zara babiaduria, sartu da bena ziletan ino. Pilotaren bila joan da lehenengo Ausart eta gero eman egin dio. 15-7 irabazten ari da Kortazar, 7 ondan aurketa, 15-7 une honetan. Eskerrez Kortazarrek errezkoan, ondo, oraingoan Rekalde, bostetik eskerrez defentsan kasu honetan Kortazar, eta Zabaletik eskuinez hartuko da, altuera eman, pilota atzeratu, esker sotamanoz Rekalde, eskerrez era berean Kortazar txokoan utzi du Rekaldek, baina entregatu egin du pilota, luze jokatu du Kortazarrek, orain berak dauka aukera, txokoan bikain Zabalera joan da Rekalde txokoan hilda utzi du. Oso ondo, da harriz gaite, txarregan justo oso ondo Zabalera junez paltzebe harrapetan bierlekuk. Kortazarren tantu bikaina izan da. Oingo kasuen, engaina oin jaule lehenengo Zabalera bildu eta gero metro erdik ganetik jota tantu izan da, oso ondo, ikusteko moduko. Bai, aukeratu egin behar izan du, Rekaldek Zabalera joan edo txokora, defentsa nahi zelako eta Zabalera joan da eta aurkariak txokoan utzi du eta tantu bikaina egin du, 16-7 neurketa hausten ari da. Bai, ja, bastante. Bai, zazpinakoa. Behatzi tantun aldia, buruz buru, sarritzen ez da esaten asko, baina ikusi behiten da ganera, Kortazar hobeto abilela, hobeto azenteute dugula frontoin. Erosoago ez? Erosoago. Bueno, hortxe, bata, Xabier Rekalde, botiroen aginduak jasoaz, eta bestea, lider Kortazar, espadrapo apur bate hartu, eta, eskarre eskua behar den moduan jartzen, hortxe ikusten dugu. Ez da seinale hona izaten espadrapo aldatzen hasti join beha, igula soltau ingo da konda. Gazo bai, izerdiarekin edo, gazo? Izerdiarekin soltau bada, baso zer, minartzen hasi, aldatzen hasi bada, hori ez da ona, Ez. Takoen garantzia, ondo jartzaren garantzia ondia da, ez da, Enrique? Bueno, eske horro bizi erdi dugu izo, pelota dezen. Zarreten atzenen gorduen da aprixas ipintita daun itxarren. Pelota dezen junbidu, sasoi frontoa, tranquil ipinitaku eta ondo ipinitaku. Oso garantzitsua. Orduan gerua juen. Azten bada erdi prisas taku ipintzen daigul, minjekon onduen taku ipinit, ero jokatzen hasi esku minjut, ero hili eta neona txetxin da. Horrek fatura txarrak iten du. Nipen dute baten berandu juti jarren hankasartu iten dagoenak, beste zati baten akordu nago iten du. Bueno, hor txikusten dugu, Armaietan, Aimar Morga Etxaberria, iaz binaka, txapeldun hemen, orain profesionaletan, baikorekin. Bai, badabil. Japurante mejorretan hasi da. Bai, denpora eman behar zaie gazte, Enrique, ez dela konfiantza eman behar zaie. Ez da erreza, Izarra hondiek bai, lehen partidatik euren maila erakusten dute, baina
beste batzuei denpora eman behar zaie. Bai, batzuk egiten da debutatu, sei hilabetea primera jogatzen, bai, horretako berez kondizio bida. Eta enpresei eskatu behar zaie, pazientzia, batzutan ez da erreza izaten, baina eskatu egin behar zaie, ez da? Bai, hori enpresak eurepe ikusin bida. Pelotari batzuk, denpora- urteak behar izan dituztelak. Bueno, bortxe da, sake egin du Kortazarrek, errestuan ondo Rekalde, Kortazarre txokoan utzi du, ezin iritsi, kasu honetan Rekalde, aire sartu da, eskerrez txokoan utzi du, eta tanto. Ondo itxi, Da asko arriz gauarik eta... Asmatzen ari da. Bai, asmatzen ari da. Konfiantzaz ikusten zaio, markailuak laguntzen du horretarako. Berez beholan, itxuretxu eta zera da, frontoin egoten dakizena. Plaza gizona. Bai, plaza gizona. Hori garrantzitsua da, Hombre, garrantzitsua dana. Bueno, hortxe da, Kortazar sake egiteko gertu, 10 eta utxeko partzelari esker, 17 eta 7 aurreratu da markailuan. Sake egin du, erdi-erdikoa, ondo Rekalde arrestoan, pilotaren bila, oraingoan ezin, hor eskerparetan sartu egin zaio Kortazarri eta alegin da jokaldi egiten, baina txapapera, 8 eta 17. Apurba jauziako peloti eta ez dugu ondo, ez dugu hartu da jokaldi zeitzeko pelotia, ero txapapera. Bueno, hausi izango da kaso, Xabi Rekalderentzat azken aukera, Oin aprobetxoluk, igule sake batzuk eta abitza baten ezkero batza partidua bueltan ekarrilik, bai, klaro. Lehen inestaben hau ninbier. Hori da, 8 eta 17, aukera hor dauka. Ez da gauza da, baliatzen duena edo ez da samurra izaten, aurkariare konfiantzaz gainezka eta ondo jokatzen da horre gauza guztiak. Baina, pilotan handiagoak ikusitako gara. Sake egin du Rekaldek, eskerrez azpitik Kortazar, botera jarriko da Rekalde, eskuinez pilota eskerparetean sartu guran, eskerrez bizi zabaleratu eta behartu aurkaria Kortazarrek, hortxe da Kortazar, botera jarri da oraingoan, luze eskerretik eskerrera, eskerrez pilota bildu duena Rekalde izan da eta Kortazarrek ere ez dakipa oraingoan ondo aukeratu den. Aurreratu egin da eta azkenean botela azterran sartu behar izan da 9 eta 17. Atzer euskuteko, aurretxu non da, atzer euskuteko atropeliokoan pelotik gure, botela azterrein ez da ondo jo. Eta eskuinarekin gainera, beretzat zailagoa izango da. Bueno, beratzi jamazaz. Dena perfecto egiterik ere ez dagoela, Enrique? Ez. Adino hauetan akatsa egin behar dira ikasteko. Pilota aldaketa edo horrari da probatzen Xabi Rekalde. Ez du esperantza aldu eta ez du gainera esperantza aldu behar. Buruz buru edo zer gerta daiteke eta. Hortxe, aukeratu du gustuko pilota. 9 eta 17 galtzen ari da Dimostarra, baina oraindik ere, Botiroren agindua jaso eta partidan sartuta. Bai. Oin entregat ez da. Ez da. Hortxe, errestoan pilota eskuetan duela Lier Kortazar. Xabi Rekalde sake egiteko gertu. Abai hartu. Hortxe, sake eskerpanetaren bila, luzegi. Errepikatu egin beharko du lehen jokaldi hau Xabi Rekaldek. Oin bai, moztu du ederto zabalera, Rekaldek. Bai. Ezer joku nizte du nien, tranquila eta hoeto moztu, Hori da, errezagoa izaten da, ez? Bai, errezago. Bigarren aukera izango du Rekaldek, gizue profesionaletan aukera bakarra dagoela sakean, baina afizionatuetan, Oin bia segitza. Hori da. Eta hobeto akaso lan, gazteekin edo, zu nola ikusten duzu, Enrique? Nik bentote ez da laguzetan. Han? Hau ere, ez da sarritan ikusiko, bigarren ere luze. Bigarren luze. 18 eta hau opari bada. Hau, ez dauka besterik honek. Beste bageiza. Bai. Horre, hasieratik oparitxoak egiten ari da. Larrei, partidu azteko larrei. Esaten ari ginen bere pilotarekin eta sakea zuela, takada bat egin ezkero, partidan sarteko aukera izango zuela, baina opari egin du. Bai, sakea bi pasa segi zen. Bai. Hortxe da, sakea egiteko gertu,
Ier Kortazar, hemen 8 eta 9 ari da irabazten, ezker paretetik atera zaio pilota Rekalderi eta ondo jaso du txokoan, Oso berriz ere. Bigarren kuadroan, kantxa erditik, apur bat zabera eraxago zegoen, eta nola, gorputzarekin, keinua egin duen eta txokoan utzi duen goxo engainatu egin du Rekalde, tanto bikaina egin du Kortazarrek. Oso ondo egin. Da ikusteko polita. Asmatzen ari da. Asmatzen hasi da. Ni bentot gustora jogatzen ari da. Bai. Berak neurketa zina esaten zigun, erasorako aproposagoa naiz defentsarako bainok, erasorako betzat, balio du, Gaur eraso mondo da. Bai, gaur oso ondo ari da. Ni bentot gaur onan amitzen badau gustora amaituko da. Bai. Gustora txajoteko morun da. Amaitutakoak tanto mordo bat. Bai. Hortxe da beste sake bat, 19 eta 9. Ezkerrez hartuko da Rekalde, airez. Indarrean, kasu honetan Kortazar, ondo hor, kontrarazoan Rekalde. Oraingoan zer egiten duen, Ezkerrez ez du behar den moduan gozatu alari, behartu egin du aurkaria. Orain botera jarriko da, txokoan bostu. Ezkerrez bipare eta bikainen. Hola, menperatzen duen jokaldi hau. Esan dugu behin eta berriz hirugarren tantoa dagoeneko Ezkerrez bipare eta efektuarekin eginez, 20 eta 9. Bai, errez dominitzen dugu. Oin bet, ez da izen hain erreza, peloti zuloruz junda eta junda hartu eta Orman bizek Ezkerrez. Bai, horre Xabier Rekalderen pilotakadaren abiadura baliatu du, berak ere bipareta egiteko eta bai, goitik bera menperatzen duen jokaldia da. Bai. 20 eta 9. Ier Kortazar irabazten Xabier Rekalderen aurrean. Hor da berriz ere, sake egiteko gertu Kortazar. Ezkerrez, ondo errestoan Rekalde, orain behartuta, Dimostarra zer egiten duen Kortazarrek entregatu eta orain erantzuna, hau ere ona, Rekalderena, eskuinez bipareta efektuarekin, preso harrapatu du ezker paretean Kortazar eta bikaina maitu du 10 eta 20. Bai. Kanto bizo joten, Orman bizo joten, afizin ditzela dut, bizeta. Bai, orain profesionaletan da askotan legezarrean indarrez eta ikusten ditu pilotariak, baina hauek efektua baliatzen dute eta baita asmatu ere. Bai, asmatu du, ondo jo Orman bizok. 10. tanto polita egin du Xabier Rekaldek, 10 eta 20. Buruz, Orman bizok jozko, tanto oro falta enbida, osantzin kontra ez jogarrapetan da nien beste aldera duia. Hori da, bai. Pilotak efektuarekin jo ezkero, sekulako, botea ematen duenen sekulako abiadiru hartzen du, Hor da sakean Rekalde, Ezkerrez jaso Kortazarre, bikaina, Ezkerrez nola egin duen dejada. Zabalean bikaina izan da 11 eta 20. Txapelak entzeko moduko tantoa, Enrique. Bai, txapelak entzeko moduko tantoa. Benetan ondo azken bi tanto hauetan Xabier Rekalde lehenengo eskuinez bipareta efektuarekin eta orain biterdian hartu du pilota Ezkerrez. Iruko horrezan. Oso ondo zabalera. Hori ere materik ez zegoen. Bikain, Rekalde. Partidu polil bat iten da. Tanto, ale politak. Tante egun eta alde ditxu, ostantzen ikusteko partidu polil iten da. Zabaleran naita, Rekaldek Kortazarren eskuina bilatuz, ondo errestuan Kortazar. Botera luze, Rekaldek Ezkerrez jaso, Kortazarrek botera jarriko da, Rekalde Zabaletik. Ondo moztu du, behartu egin du Kortazar, eraman orain pilotaren bila doa, ezker gantxoa indarrean, baina erdikoa, eskuinez pilota atzeratu guran Kortazar, Rekalde boleaz. Zer egiten duen orain, dejada botatzen alegin du da Kortazar. Esto asmatu 12 eta 20. Ikusi intxako lehenengo, telebizeutu bota dagoela zalek. Oso gaizki da, jadi. Eta orain berak moztu du neurketa. Bai. Eta kadatxo egin du Rekaldek, ez da eroso sentitu Kortazar eta neurketa gelditzea erabaki du. Ondo egin du. Bai. Ari tantu ibintzet ez dutza akabera hona emon. Orain pentsakor. Kortazar, oraindik ere abantaia polita duka, 8 tantu
abantaia eta hogei eginak garaipena gertu dauka, baina biribildu egin behar, errematea falta. Errematea falta. Ja, izan euskero ingo da lezalik, Berak inez da Rekaldek, oin hartin ibilda moruen, erregalo batzuk ingotzaz da amitxuko. Bueno, hortxe da. Bai, hortu eiarra eta baita dimostarra ere, hortxe dira, aginduak jasoaz, atxeen apur bat hartuaz, patxadaz. Bueno. Altxada, jaiki da, dagoeneko liarre Kortazar eta hau da hor, errestora, pilota antxe dauka, pilota eskuekin hartu. Eta hankak luzatu. Urduritasuna eta gainetik kendu. Eskotan esaten da, kosta egiten dela borobiltzea, kosta egiten dela hogeita bire iratzea gertu egon arren. Urduritasunak eta agertzen dira eta... Heldun bida da. Partidu gota bizan amaitzen da horrez. Hori da. Sakia egiteko gertu. Apurba nobera bajatuz gero besti hasitza harrotu eta... Hori da. Hemen fiatzerik ez dago. Hemen segi egin behar da. Xabi Rekalde, sakia egiteko gertu. Eskuine, sakia da. Eta ezin jaso kasu honetan lier Kortazarrek 13-20. Saki izin da. Bai. Eta ero laburtxo gatu dago eta urruntxo gatu da pelotatik. Bai, hor sake motza izan da eta bai. Zazpian zegoen, errestorako gertu Kortazar eta bueno, aurreratu denerako ia pelota lurrean zegoen. Bai. Lehenengo botin harrapu dugu justu. 13-20. Bueno, ez du lamon ematen, Xabi Rekaldek. Hor daba, sakia egiteko gertu. Eskuinez, hau ere sakia daba. Ezkerrez ondo bildu du, kasu honetan Kortazarrek. Ipareta indarrean beste opari bat ematera joan da. Leku onera junda, barru unin balu boti. Bai, baina luzetxo eta zabaltxo. Kontrakantxara zuzenean. Xabi Rekalderen alegina, orain akaso, Enrique kale edo balere aritzea egokitzen zen, arriskatu beharra zegoen. Bai, Alberk. Horrek beti ondo urtetik ez dira, behin urtetan dugu da. Bona bortxe, azken sake egiteko gertu, lier Kortazar. Partida ona jokatuta, txaloak Armaiatik aurtu eiarrarentzat. Aurre egiteko keinu egin du Rekaldek, ero atzen geratu da, eskerrez. Ondo errestoan, zer egiten duen Kortazarrek ezker gantxoa, zabaletik bildu eta atzeratu egin du Rekaldek, eskuinez jarri da Kortazar, arne orain, bipareta efektuarekin, lehen utxa izango zen, Kortazarrena neurketa zidenetik. Bai. Esto esmatu oraingoan, behian hartu du pilota, Bai, behin hartu du pilota, bastante berei, holan ondo urtetako. Bueno, bizirik dagoela, Xabi Rekalde 14 tanto ere egin du, 14 eta 21 hori bai galtzen, beraz hemendik aurrerako dena asmatu beharko du, garaipen eskuratu baldin badu, berez dela, aurtengoz behintzat aurre izan beharko dio, hola txapelketari. Bueno, errestoan, kontzentratuta. Itzaz, 6 bat tantu izek izen, Bai. Beren erregalu da. 19 eta 9 egon da partida eta orain 14 eta 21. Sake egiteko gertu, Xabi Rekalde. Eskuinez, eskerparetaren bila. Errestoan Kortazar, bolea sartuko da Rekalde, jaso Kortazarrek behartuta, baina txokoan hilda utzi du, bipareta entregatu egin du, nahi duen egiteko aukera Kortazarrek pilota atzeratu du, ezin jaso eta honen bestez amaitu da neurketa. Azkenerako garaipena eskuratu du lier Kortazarrek 22 eta 14 hartu du mendean Xabi Rekalde Enrique, bana launa eta zazpina egon da neurketa, baina hortik aurrera 10 eta utxeko takada egin du Kortazarrek eta azkenerako 22 eta 14 garaipen argia lortu du Kortazarrek. Garaipen argitze, ondo jokatute, tranquil jokatute eta tantu nipento partidu oso nahi jabela. Bueno, 22 eta 14 garaipena eskuratuta, gustora egongo da garailea eta bere hitzak jaso behar ditugu, zer kontatzen digun, posik, arnaz ez dugu, baina posik
Lier Kortazar, Gabon eta zorionak. Gabon, eskerrik asko. Bueno, 24-24, ondo jokatuta eta gainera garaipena eskuratuta etxera, ostegun bati ezin zaio, askoz gehiago eskatu. Bai, hasieran akats asko egin ditugu, baina gero Sakearekin min asko egin dut eta Iparretarekin ere min asko egin dut. Bai, benetan partida ona jokatu duzu eta harrituta geratu gara, hor Biparretarekin daukasun errestasunak gaurkoan asmatu duzu eta bikain aritu za, ez bakarrik Biparretarekin, baizik eta erasoan asko asmatu duzu. Bai, aprobetxatzen saiatzen naiz, batzuetan gehiegi, baina gaur ondotera da eta hori, garaipena lortu dut. Bueno, 24-24 bizirik jarraitzen duzu eta pentsatzen dut, garaipen honek aurrera begira ere konfiantza emango dizula, ez? Bai, ez dakit noren kontra okiko dudan, baina saiatuko gara irabazten, errondak pasatzen eta hori. Bueno, gozatu gaurko garaipenaz eta aurrerantzan ere garaipenak lortzen jarraitzen duzun. Eskerrik asko. Eskerrik asko, bai, zuri. Bueno, hautsek Lier Kortazarren esanak eta orain binakako partida jokatuko da, benetan partida interesgarria jokatuko dute, alde batetik Ander Etxanizek eta Carmelo Lozak eta bestetik Aitor Etxebarriak eta Aimar Ibar Lozak, lau pilotariak beroketa ariketak egiten ari dira eta eurek berotzen duten bitartean guk binakako bat ikusiko dugu, Olazar txapelketakoa, baina duela urte batzutakoak, 1994 eta 94ko finala gogoratuko dugu urrengo minutuetan eta ezagutuko dituzue, protagonistak izan ere, laurak profesionale izandakoak dira eta zer esan handia eman zutenak pilota munduan. Alde batetik, Asier Olaizola eta Unai Apeztegia, bestetik Imanol Agirre eta Eneko Almandoz. Gozatu bideo honekin. Ostean, binakako finala jokatu zen, Gerriko Gorriz aritu ziren munduko txapelduna den Agirre eta Almandoz, eta Urdinez, Olaizola eta Apeztegia. Partidu bazeran oso gauza politak ikusi ziren, eta abantailak partidu osoan zehar bezalaxe Gerriko Gorridunentzat izan ziren. Behin baino gehiagotan esan izan da, Agirrek arazoak dituela tantoa amaitzeko, baina atzo denei ezetz erakutsi nahi izan ziren arteakoak. Horra, berak lortutako. 3 eta utxekoa, Ormabikoa dotorea eta pixkanaka aurrera egin zuten Agirrek eta Almandozek. Hala ere esan, Olaizola eta Apeztegiak atzelariak batiz bat gauzak oso zail jarri zizkietela eta lan gogorra egin behar izan zutela txapelak irabazteko. Iruditan duzuen tantu honetan, min hartu zuen Agirrek pilota baztertu egin zitzaion, hala ere behatz puntak sartu zituen, baina jokatzeko moduan izan zen. 8 eta 2 aurreratu ziren Agirre eta Almandoz, baina min handia egin zion Almandozi sakearekin Olaizolak. Lehen ikusi duzuen hori, oraingoa luzeagoa, berdin zitala, eta 8 eta 6 partidua berdinduagoa. 12 eta 6koa iruditan duzuen hause, Agirreri pilotak hanka egin zion, ondo jotxinako pilota, Apeztegiak. 13 eta 7koa berriz, Ondokotxea. Olaizonak, tanto hortxe aurrean amaitu nahi, azkenean Apeztegian intzi, honek bien tartera eta Agirrek ezin txapa gainean jarri pilota hori. Ikus dezagun, 14 eta 8koa. Pilota gogor Apeztegiak, baztertu egingo zaio Almandozi eta hortxe amaitu zen tantoa, bere ahalegina, eskertzekoa baina alperrikakoa. 14 eta 9koa ere zakez lortu zuen Olaizolak, eta ikus dezagun 15 eta 10koa, tanto luzea eta oso polita. Eraman Agirrek, Olaizolak gozatu ez, berriz ere bere burua salduz, Ormabikoa, eraman,
eta zabalean tantoa egin nahi Agirrek lortu ez, baina oraingoan bai. Oraingoan pelota zabalean eta Apestegiaren ezina eta amorrua jendea aldiz pozez txoratzen. 17 eta 11koa. Armandozek partiduan zehar, behin baino gehiagotan erakutsi zuen, erraztasun berezia duela pilota jaisteko, ikusi ezazue, atze-atzetik baina pilota indartsu, txapagainean jarri eta norabidean egokia emanez, tantoa lortu zuen. Pixkanaka, abantaila, gero eta gorriagoa, eta 14 eta 18koa. Hortxe, bien artera, aurrelariak atzelariarentzat, atzelariak aurrelariak hartuko zuelakoan, kontua kontu, 14garren tantoa, Olaizola eta Apestegiarentzat. Horrengoa, utxe eginez lortuko zuen. Olaizolak hortxe, baztertu egin zitzaion, eskerraz hartu, eta tantoa lortu zuen, beraz. Gauzak parekatzen, eta agian partiduko tanturik ikusgarriena, Armandozek egin zuen ahaleginagatik, Onokotxe hauxe. Olaizolak zabalera, eta horra bere burua lurrera boteaz. Saiatu zen Almandoz, baina ez zuen arazorik izan partidua jokatzen jarraitzeko. Ikus dezagun, 19 eta 16koa, merezi du. Atzera Olaizolak, eskerrez eraman Almandozek, eta Ormabikoa, Agirreren efektu eta guzti, ezin Olaizolak. Beraz, 19 eta 16, 21 eta 16koa ere, oso-osorik ikusteko moduko horietakoa. Eraman Apestegiak, hortxe, bukatu nahi. Agirrek, txapagaian utziz, Ormabikoa, bi aurrelarien arteko borroka, eraman hori Apestegiak, Olaizolak huts. Hortxe, bere amorrua, eta 21garren tantoa ikusiko dugu. Iruditan duzuen, hauxe. Hain zuzen ere, Olaizola eta Apestegiak lortu zuten azkena. Almandozi, pilota txapapera joan zitzaion, 18 eta 21, eta atzoko finalak izan zuen azkenengo tantoa, iruditan duzuen hauxe. Olaizolak atera, Almandozek erantzun, Olaizolari zerbait arraro egin zion pilotak, sartu egin zitzaion, horra berriz ere aurrelarian eskerrez sartuz, Agirre, eta oraingoan ezin. 22 eta 18 garaipena Agirre eta Almandozentzat. Bueno, nik uste partidua hasieran, zuk esan duzun bezala remate politak eta egon dira, baina gero pilotak pixkat tokea galdu dute eta bote handia hartu dute eta aurrean jokatzea oso zaila zen, ez? Eta nik uste azkenean aldera utz askoko partidua izan dela. Beste garaipen bat eta ia, etxea txapelaz betetzeko gain. Bide betetzen dut 85 zeskatzen dira. Hombre, nik uste oso urte ona pasatu dela, ez? 84 eta 85ean badauka reto berri bat hor profesionaletan, ez? Seguraski urtarrilaren azken aldea debutatuko dut eta, nik uste nire reto orain hori dela, ez? Lehenengo urtea, saia izango zait ondo ibiltzea, baina saiatuko naiz. Gure hamburguesak mimo handienarekin egiten ditugu. Kilometro zero okela onenarekin. Bertoko okela. Baina zuk, zaporeagatik gogoratuko dituzu. Baserria kilometro zero hamburguesak. Ikusi gure aukerak webgunean. Eta orain Baserria kilometro zerorekin babestu zuaitz bat.
Gabon berriz ere Zaldibarko Lazar pilotalekutik Kaiolakoarekin, Lauterdi Barrukoarekin hasi dugu gaurkoan 6. jardunaldia, 22-14 irabazi du Kortazarrek Rekalderen kontra eta orain binakako partida jokatuko da Gerriko Gorriz, Aitor Etxebarria eta Aimar Ibarloza ariko dira eta Gerriko Urdinez, Ander Etxaniz eta Carmelo Loza. Enrique, ze espero behar du partida honetatik? Bueno, ni penetot partido ona ikusi ginkela. Apur bat bi Gorrizek apur bat beteran utxu edo Urdinek gaztetxo du, bai, gaztetasun eta veteran izie, veteran nue hemen mailan guk esaten ez, claro, 26 urtaz ja topi joten da hemen, 26 urtetik gorako ikestekau, orduan 25-6 urtekuei veteran nu deitzetzeu, veteran nu gaztia, mutil gaztia dio nino, bai, urte batzutan ibiliko, bai. Bueno, hortxe, Leon Castilloak Urdin erakutsi dugu eta horren bestez lehen sakia egiteko ardura Ander Etxanizek eta Carmelo Lozak izango dute. Etxaniz Bergarakoa da, Jokinen semea, Jokin Etxanizen semea, azpeko teknikariaren semea eta Carmelo Loza berriz, Errioxarra, Baños del Rio Tobiakoa da, beraz viajetxo bat egin da, gaurkoan Zaldibarrera ilusioz gainezka etorriko zen mutil gazte hau ere. Bai, posik itorten da. Atzenoko partidun bideo hasi ben da posik juntzan da gaur 8 hemen onda. Bai, gainera bortxik ikusi dugu ez, uste dut aita zela eta presa barik etorri dira eta ingurua ere ezagutzen dute, lan kontuagatik eta gustora gizona ere. Gustora etorri dira. Nahi bazten badabe, gustora jungo dira. Bueno, hortxe, Etxaniz eta Loza batetik eta Etxebarria eta Ibarloza bestetik. Bergara eta Baños del Rio Tobia aipatu dugu, Gerriko Gorri Urdinez hariko diren bikotearen jatorria eta Aitor Etxebarria berriz Nabarniztarra da eta Aimar Ibarloza Markinarra, Markina Semeingo semea neurketa astera doa, sakea Ander Etxanizek jarriko du jokoan. Lehen bitxikeria behira eta hemen txapeldunen zerrenda ikusten ari nintzen eta 1987an, Lauterdi barruan, Jokinek aitak irabazi zuen txapelketa. Ez. Ez hau izango da, Azkoitiarra. Azkoitiarra. Hori da. Azkoitiarra da. Txikitxo bat zen ez, nola Iban entzen ez. Txikitxo bat eta 17 urtekin irabazi gainen. Bizia zena Kaiolan, bai. Bueno, hortxe da Ander Etxaniz, eskuinez, pilota atzeratuz, 6 erdian, indartzu, kasunetan Ibarloza, 8tik Lozak, Ibarloza, zelaien arteko lehia, lehen tantu honetan, eskuinez Lozak, Ibarloza, pilota gozatuz, bi atzelaiak lehen tantu honetan. Bai, pelotan gozatuz da, bata bestia, bertanteetan da biz. Aitor Etxebarria pilota atzeratu, eskerrez hartuko da Loza, lautik jaso Etxebarriak, Ander Etxanizentzat aukera pilota atzeratu egin du Bergarakoak, bederatzitik bikain Ibarloza, jaso bakarrik ez, kendu ere bai, eskerrez orain Loza, zabaletik Etxaniz. Eskerrez hartu da Etxebarria, Lozaretan aukera, bostetik pilota eskerpareta baliatuz, ondo garbi atera zaio Ibarlozari, tantu gorra azteko, Bai. Hemen ondo beratuta, zidira neurketa lau pilotaria, eta atzeratu duena Etxaniz da, txapelketa garrantzitsua izanik, Enrique, galtzeko bildurra ere izaten aldute pilotari, edo? Aseguratzera etortzen aldira. Aseguratzera, segun batzu, galtzek inoko ez dugu iziten, Gura da, apur bat, aburri dute irabazi, txalo asko jota galdute egin. Garantzitsuena garaipena da, oita bire iristea da. Bueno, bikaine, amaitu du lehen tantoa Ander Etxanizeko lehen kuadroan aukerako izan du, eta botera, bipareta efektuarekin, bat eta huts. Kinelia, euneko 60 injabe Gorri, euneko 40 Urdin. Beraz, 22tik gertuago ikusten du katedrak, pilotazaleak bikote Gorria Urdina baino. Bai, hemen klaudu, Kineli inja honetatik. Zarren aldeko joera dauka orduan, ez? Bai, bueno, zaharrak edo. Nagusiak edo, bai, hori da. Eskarmentu gehiago dutenen aldeko joera.
Hortxe da, Ander Etxanizen sakea, ondo amaitu du, lehen tanto honetan. Bipaleta efektuari, nahi izkarra sartuko da hirugarren kuadroan, txokoan luze jokatzen ahal egin du da. Orain boleaz txokoan, behartu egin du Etxebarria, baina ondo moldatu da, ezker gantxoa Etxanizek bikain abiatu da, bai, Aimar Ibarloza eta bere burua lurra botatak kontragantxatik jasotzen ahal egin du da, baina ezin erasokor Ander Etxaniz eta momentuz gauzak ondo eginez. Bai, gaur animotzuk ikusten da Etxaniz, da arrizgetan da ondo. Bai, txokoan lehenengo ondoren Zabalera, aurkariak mugituz eta bai, hausart. Atzelari izan da bestek ez da ikusten momentuz aldaundik eta Etxanizek, klaro, Etxebarria eta ja fezin jau veteranuek, ja Garzeaz da jokatzen da, urte bete inguruen partidu mordu jokatzen da, hone irebaztie gogu, normala da moduen, gaztiek goraiti gu. Hori da, eta hui irabazi egin behar zai, Zabaletik Ander Etxanizek pilota atzeratuz, Ibarlozak, Zeiterditik, Eskuinez, Zazpitik, Carmelo Lozak, indarrean bizi atera zaio pilota eskutik, Ibarlozak, ez du behar den moduan gozatu, Zabaletik ondo Loza, Ibarlozak orain Anderre pasatzen utzi du, Loza sartuko da, Carmelo Loza, Herrio Xarrak, eskerrez, Ibarloza pilota atzeratu gura du, eskuin Sotamanoz Etxaniz, ez du behar den moduan gozatu, alare dominatzeko kere izango du, beste eskuin Sotamano bat, Zabaletik bildu Ibarlozak, Etxaniz, hirugarren kuadroan botera jarriko da, efektua dekin, bipaleta ondo igerri dio Aitor Etxebarria eta pilota atzeratu behartu egin du gainera. Loza, orain zer, Ibarlozak lautik, pilota eskerpaetean jarri gura du. Eskerrez jaso egin du Lozak, pilotaren bila joan da Aitor Etxebarria, botera jarri da pilota atzeratu. Sortzian, eskerpaetean, bikain Carmelo Loza. Beste tantu gor bat, Enrique. Bai. Eta ara, orain hori izta izen galtzatu da. Zeitik ez ematera joan da kaso. Ematera junda, bai. Eta pilota etzaio pelota erroza. Arregalu guztien dago. Bat eta bi. Bueno, ondo ari da gozatzen, Carmelo Loza, lehenengo tanto hauetan. Bai, jaiztera ez diturri, bat abe. Hemen alan eronan, partidu ez ditu abe. Bueno, berez partidu luzeak horrei komeni zaioi, edo... Ni luzi gule urdine egitea. Urdine, bai. Bueno, Zaskira jo dute, ze pilota klase komeni zaie, horriei, zure ustez. Atzien aber zeinek Ibarlozak zeurrien Etxanizek eta Etxebarria tanto amaitu, bizitxu izen, moteltxu izen ingo da, bizek amaituko da. Baina beratzetik noke. Beraz, atzen egon daiteke neurketan ingintza, zure ustez? Bai. Bueno, kustoko pilota aukeratu dute, eta sakea egiteko gertu, gorriak, Etxebarria eta Ibarloza. Bat eta bi galtzen ari dira neurketa zira honetan. Torre Etxebarria, pilotaren zain, beretzat lehen sakea izango da. Hor da, bai hartu, eta baloa. Sakea Etxebarriarena, esker Sotamanoz sartu da Etxaniz. Sartu da, orain botera. Luze ondo gozatu du Ibarlozak. Dominatzen bikote gorria, bederatzitik jaso Lozak. Ibarloza, bost erditik, Eskuinez. Zortzitik Loza. Ibarloza entzat aukera lautik, dominatzen ari da tantu honetan. Ondo, Ibarloza oingo tantuen. Gozatzen ari da, bai, eta horria erreboteko zuloan sartu zaio pilota Carmelo Lozari. Ezin jaso, pixu hartu du horratzeko kuadroetan pilotak eta bina azkenerako. Lehen berdinketa, Harrike. Oso tanto ona, Ibarlozako ingun, Eman dio galantak, Bai. Bueno, Aitor Etxebarriak eta Aimar Ibarlozak bi, Ander Etxanizek eta Carmelo Lozak bi. Lanerako turri dira lau pelotariak. Etxebarria, sakea egiteko gertu. Bina markailuan. Sakea egin du Eskuinez, aire sartuko da Ander Etxaniz, Eskuin Sotamanoz. Ibarloza entzat aukera, azkenean eskerpaetan sartu zaio. Pilota postean jarri du, Ibarloza entzat horren bai, Eskuinez sartuko aukera eta gozatu du. Eman dio galanta,
Amargarren kuadroan, erreboteko zuloan, ondo orain Loza, pilotaren bila Etxebarria pasatzen utzi du. Txokoan luze mosten alegindu Ibar Loza, berari da dominatzen azken tantu hauetan. Lauterdian, deja da egin du, jaso egin aldu, bai, jaso egin du, Ander Etxanizek, gero Zabaletik, bigarrenean ezin, bai, horre, hasiera baten, Aitor Etxebarriak, bigarren botean jaso duela Etxanizek eskatzen zuen, epaiak ontzat eman du Bai, Etxanizen. nina utzako hona izan da, bai. Bueno, eta bigarren aukeren ja ezin. Ez, bigarren aukeren, ja, jaso egin jau, Baina kontrakantxara. Kontrakantxara. Eta... Deja de harra, bota du Ibar Lozak, Bai, Ibar Loza ondo hasi da. Oin lan larraitxo itzten da bilapen dut Etxebarria Ibar Lozai. Ez dugu erremateko egiten da danak eta Ibar Lozak betetzeko arriskua, esan dezake? hain beste traila lehenengotik emoten hasiz, gero partidu azkenera. Luze egin alzaio. Bai. Bueno, bortxe da, Etxebarriaren sakea, esker Sotamaroz Etxaniz. Etenga berri da sartzen airez, Ander Etxaniz. Beste pilotak da hon bat Ibar Lozak, erreboteko zulotik, jaso Lozak. Etxebarria orain bai botera sartuko da, zabaldu. Behartu egin du Etxaniz, honek eramateko moduko pilota zuen, lauterdian, baina zaio pilota eskuan ondo sartu eta tanto gorri, lau eta utxeko partziala. Bai, atropilla jo Etxaniz, emonda etor da peloti eta gana etorriako. Zin, erun barrut. Lehen bi tantoak bai, urdin izan dira, baina hurrengo laurak gorri. Etxebarria eta Ibar Loza, lau eta bi irabazten. Bueno, sake egiteko gertu. Aitor Etxebarria. Nabarnezko Astea. Bai hartu du. Ander Etxanin dagoen begiratu eta Zabalera. Errestuan ondo Loza. Eskergantxoa erasoan Etxebarria, Zabaletik jaso Anderre. Botera jarriko dena orain Ibar Loza da pilota atzeratu. Dominatzen ari da, azken tanto hauetan Ibar Loza. Bai. Orde Ibar Loza, Zeitik, Eskuinez, Armelo Loza, Arriosarrak eskerrez. Etxebarria pilotaren bila doa, baina utzi egin dio atzelariari. Orain Anderre Etxaniz hartuko da, Eskuin Sotamanoz. Asko ari da, jokaldi hori baliatzen Etxaniz. Neurketa hasiera honetan. Eskuinez Loza, orain Etxaniz, Eskuinez, pilota atzeratu duran, dominatzera pasatzeko aleginean. Ondo Ibar Loza, bikain. Eskerrez Loza orain, hau ere ondo eskerrez. Zeitik zeira. Ander Etxaniz ez pasatzen utzi du, Loza dominatzera pasatzeko aukera, indarrean bai, baina ez du behar den moduan gozatu, Zabaletik txokoan utzi du Etxanizek, bipareta efektuarekin Etxebarriak, Zabaletik Zabalera deja da. Etxanizek bere burua lurrera botata, jaso Etxebarria, pilotaka da bikaina ondoren Lozarena eta horre zeian eskerre sartzen ahal egindu da Ibar Loza, baina ezin jaso tanto polita 3 eta 4. Tanto ona, baina, Ibar Loza aurri izan zen aurrera jundu onda eta gero ganetik pasaut. Aire eta pasauto jodu ganera, eskerre peloti pasauto duela eta ezin edun. Bai, horre... Oso, ja, pasauto gidoa aire duteko. Zaila da, ja behin pasauta dagoenean jasotzeak gaur egun hori ere ikusten dugu profesionaletan. Sekulako indarra dutelako pilotariek, baina jokaldi zaila da hori. 3 eta 4. Etxanizek eta Lozak 3, Etxebarriak eta Ibar Lozak 4. Hor da Bergarako gaztea. Etxetik gertu, hau ere ez dago bak, etxatzeko moduan. Zer egiten duen Lozak, 4. kuadrotik, pilota astindu bizi, atera zaio eskutik. Ondo, pelota zu ona eta arrestu, bai, zeia jarri du, Ibar Lozak. Orain Etxebarria, eskerrez hartuko dena. Loza, Ibar Loza dentzat aukera, lautik Zabaletik nahi duena egiteko moduan. Gozatu du, altuera eman dio bere pilotakadari eta beratzi eta erdian jarri du. Eskerrez ondo Loza, ezkenean txapara. Loza jortik errobotetik luzetxo gatzeako. Bai. Baina gaztetxu, jingerlarrei bez da luzetxo. 5 eta 3. Bai. Eta pilotakada asko ari da jotzen, ia erreboteko zulotik, Bai, horti, 8, 9 pelota asko joz, gero... Lana pilatu egiten da. Lana pilatu. 5 eta 3, zetra sartzen diozu neurketari, Henrik, Oin gorretxe da bizo, beto. Oin gorretxen alde ikusten da. Aber holan zaiditzen da ben. Bueno, hortxe da. Etxebarria, sake egiteko gertu. 5 eta 3 ari dira irabazten gorriak. Inez,
Eskerparetean pilota atera egin zaio, baina horre gerria sartu du, ez du behar den moduan egin. Ez da sartu, ez da 6 eta 3, kolokau ez da enbida moduen da... Da ez da ezen erun ez ditu osaki, ez beste duk izaki, baina ez da erun da. 6 eta 3, gehiago makurtu behar da. Ez dela jai dago. Hobeto jarri pelotara ez dudan, zelan jo. 6 eta 3, 6 eta bateko partzelak horrientzat. Bi eta huts aurreratu dira urdina, baina 6 eta 3 orain. Aitor Etxebarria, sakia egiteko gertu. Hor da. Eskuinez. Erdi-erdikoa. Ondo Loza oraingoan. Pilotaren bila, Etxebarria eskerre gantxoa. Zabaletik Etxaninzek eraman. Nahi duen egiteko aukera Etxebarriak atzelariari utzi dio. Honek frontiz erdian jo eta behartu egin du Loza, baina ondo moldatu da. Atzelari gaztea, Ibar Loza, orain pilotari altuera eman eta atzeratuz. 8 erditik, Lozak jaso lauan Ibar Loza. Pilota atzeratuz dominatzen ari da, aurkariari bizkarra erakusten une honetan Ibar Loza. Etxebarria atzan kargatzen ari dira, Bai, Loza nahikulan hortik. Ea zerreiten duen Etxebarriak, orain txokoan utzi du, igarri egin dio Etxanizek, txokoan deja da Etxanizek, ondo Etxebarria defentzan. Botera jarriko da Etxaniz, moztu egin du, Ibar Loza atzen geratu da, baina bere burua lurrea botata jaso Lozak, orain pilota atzera, esker gantxoa Etxebarriak, Etxaniz, txokoan deja da, efektuarekin, igarri egin dio Etxebarriak eta pilota atzeratu eskerrez, zazpian jarri du. Eskuinez Carmelo Loza, Errioxarrak eskerparetean jarri du pilota, orain Etxanizentzat aukera, bipareta efektuarekin, igarri egin dio Etxebarriak, Zabaletik Zabalera deja da, Etxanizek igarri, Zabalean deja da. Tikitak orain aurrelarien artean, txokoan deja da Etxanizek, Etxebarriak eskerrez pilota atzeratu eta behartu egingo du Loza, boleaz, ondo moldatu da, Etxebarria txokoan utzi du, Etxaniz, eta atzeratu ingura du, azetikitaka izan duten bi aurrelariek, tantu honetan. Azkenean ezin amaitu, ez batak ez besteak. Carmelo Loza, eta atzeratu, zazpian, Ibar Loza, tantu gorra, Enrique. Tantu gorra, oinde tantu gorra. Eskuinez Loza, Ibar Lozak atzeratu, zortzitik, Errioxarrak. Eskerrez, Ibar Loza, nahiko egin du, pilota sartu egin zaio eskerparetean eta botera, Ander Etxaniz, iruta erdian pilota atzeratu, sortzitik, jaso eta kendu Ibar Lozak. Eskerrez jarriko da Loza, ez behar den moduan gozatu, esker Sotamanoa ematera joan da, baina pilotan kateatu egin zaio, eta zuzenean kontrakantxara 4 eta 6. Pelota behin hartu egin jegoan eta beti gora jo daute, Zabale daulan beti gora jo, ez gero eta frontoien erditik. Edozein lekutara joan daiteke pelota, ez da? Ematera joan da, eta bueno, kasu honetan ez du asmatu, 4 eta 6. Urdine pelotan itxeko duz, Bai, danerako etorri dira eta hauek lanak emango dituzte. Lozak, zelan erantzuten da, Loza azten espada galtzen, partido luzi dugu hemen hori. Bueno, hortxe, Ander Etxaniz, sakia egiteko gertu, 4 eta 6, ari dira galtzen urdinak. Bai hartu du, Etxanizek, eskuinez pilota atzan jarri du, airez, sartu da Etxebarria ondo. Txokoan moztu Etxanizek, eskerrez hartuko da Etxebarria, pilota atzeratu, zazpita erdian, eraman egingote du, bai. Lozak nahi duen egiteko aukera Etxebarria, bote txarra eman dio, esker gantxoa, erdi-erdikoa Etxanizek, orain eskuin Sotamanoa, pilota atzeratuz, Etxebarria defentsan ondo, Carmelo Lozarentzat aukera, pilota frontiz erdian jota, pilota atzeratu, bizi atera da, eskerrez ezin eraman, ez dio altuera handirik eman Carmelo Loza pilotak adari, baina bizi atera da, eta frontiz erdian sekulako txisparekin, Emonda etorro da. Bai. Gainera, etorri zaio Ibar Lozari. Behatzi kuadru normala ganera, pelota zoguna izan da. Bai, gazte izateko aurreko kuadroetatik ematen dio, Ematen dio, hemen behatzi 10 kuadrotik justu nibiltzen da, aurretik ondo behar. Bai, 5 eta 6, urdinak gerturatzen. 2 eta 8 aurreratu dira, gero gorriak, abantaia polita izan dute, 6 eta 3 ere aurreratu dira, baina Erne orain, Etxanizek esker gantxoa, ezin jaso, bere burua lurrera bota du Etxebarriak altxatu bai, baina txapara zuzenean, zeina markailuan, Enrique. Bai, hemen ez dago arrokerizek ez batetik eta ez bestetik. Eta txeen hartzera, partidako horra doalako eta
Lau pilotariek ere behar dute atxeena. 2 eta huts urdinak aurretik, gero esan dugu. 4 eta 2 aurreratu direla gorriak, 6 eta 3 ere bai, baina azken 3 tantoak urdin zeina. Txaniz, Aitxebe, sufritzen. Bai, aita da. Leku guztietan. Ez da, sarriken bajatzen, gaur bajatu da semiei... Zerbait esaten ez da, ahindu ematera. Aholkuek emotera. Bai, oituta dago, Jokin, ahinduak ematen da. Botillero lanak egiten, orain Carmelo Lozarekin berbetan ikusten dugu hor, gorriek eskarmentu gehiago dute eta hauek laguntza ondirik ez dute behar. Badakite zer egin behar duten gutxi gora bera, ez da? Bai, gero ez atotzen nape zer, ez atotzen be, zarretzen... A ber, zeran, partidu guzi guztu niko niomen, Bueno, Carmelo eta hemen beti izaten da, pilotan badago, ez? Tradizioa eta semen arteko lotura hori eta profesional izan diren aitak gero semeak izan dituzte eta horrelakoetan gaztearentzat zera zailagoa. Aita ezaguna dela eta barda hori eramatea. Bueno, aita ezaguna dela eta izetik badako behurindako. Abantaiak ere badaukaz, bai? Abantaia bebai, desabantaia bebai, ez da? Desabantaia bebai. Aukera nobeto, ezaguna ez izetea, ez? Lasaiago bizitzeko edo? Bueno, abantaia gauguti hona da, dakitzen jente itxine guti bai, hori presinu hori be. Gero lupaz begiratuko du, ez? Pilotazaleak pilotari hori, ez? Ez garen semidalako jogatzen daute, besti iten daute. Bai. Horlako, hori iten daute enpresetan kontratu itipo. Enpresetan kontratu itotzen din gaztiek, dana juten diuren kontra, hori karga bat izaten da. Pentsatu zarren beste karga bat presinoa ganetik. Bueno, beste tanto bat jokoan gogoratu zeina marka joan, parteak gorra ari gara ikusten hasiera honetan. Carmelo Lozak pilota zazpian jarri du. Ibar Lozak ere zazpitik zazpira atelaien arteko lehia orain. Aukera duka dominatzera pasatzeko Ibar Lozak, eskuina ez. Erdi-erdiko pilotaka da, zazpitik Lozak. Bizi jokatu du, Etxebarriak atzera eman behar 3 pausu pilota eramateko orain botera jarriko da Etxaniz. Pilota atzeratzen ahalegin du da, boleaz sartu da defentsan Etxebarria eta ez du behar den moduan asmatu. Beko koltxora bere ahalegina, 7 eta 6 urdinak aurretik. Partidu apur bat aldatu ina, Bai. Oinek urdinek peloti eitik zera kasi euriko beto dabiz. Bai, momentu batez gorriak nabarmen ikusi ditu dominatzen, baina orain... Dominatzen, bai, oinatzera... Bai. Peloti guztitak engeitza, la ostantzien mejor din urdinek. Ikusteko partidu politia. Bai, ikusteko polita da, bai. Entretenegarria. Osa, detaile politekin. Bueno, bortxe da, sake egiteko gertu. Ander Etxaniz, pilota luzea, luzeegia, pasa. Beste aukera bat izango du. Etxaniz gazteak. 7 eta 6 irabazten urdinak. Bueno. Armaiak ere itxuratuta, Enrique. Bai. Bastante, da kineldi €140, irabazte jindako. Bueno, bada zeozer. Sakea egin du orain Ander Etxanizek, bigarrenean bai, barruan. Ezker gantxo sartuko da, ez da txarto sartu, iruterdian sartu da, berandu eta txarto, zazpina. Nik uste dut lehenengo gauza pentsatu duela, gero beste bat, eta azkenerako nahaztu egin dela. Bueno, oparitxoa, urdinek gorriei. Zazpina marka joan. Iruan, alegin da sartzen. Ez dugu sartu egin peloti ondota atzetxun bartu dut. Bai. Aitor Etxebarria, sake egiteko gertu. Zazpina marka joan. Gabi hartu. Ezker paretetik argi restoan ezkerre sartua naiz eta kantxain erdia... Erdien izi zabaleko txapan ezkerraz. Akaso naturalago eskuinen sartzen izango zen, ez edo? Postura naturalagoa. Bueno, bortxe da, ezkerrez. Ezkerrez ere, ondo gozatzen dugu Carmelo Loza gazteak, Eskudeko bizi edo gozanak. Bai. Aitor Etxebarria erasoan, botera jarriko da Ander Etxaniz, pilota atzeratuz.
Zeita erditik, jaso Ibarlozak, Etxaniz. Jokoan moztu egin du, Etxebarriak, kanpora, lauan jarri da, eskerrez pilota zabaltzen alegin du da, baina ez du ondo neurtu kontrakantxara bere alegina 8 eta 7 urdinak aurrera dira. Bueno. Horre, dominatzera pasatu nahi zuen Etxebarriak, Etxaniz behartu gura zuen, baina ies egin dio pilotak. Etxaniz, hobeto Aguirreen Etxebarria baino. Atzean, oin hartin edo lehenengo partiden Ibarloza gehiago izen da, oin aprobatu barren judia. Ander Etxaniz, zaki egiteko gertu. Zaki eskerre paretetik atera eginda, eskuinez hartuko da Ibarloza. Etxaniz pasatzen utzi du, Lozak ez du behar den moduan gozatu, ala pilota zazpian jarri du, eskuinez Ibarloza, zazpitik Loza, eskuinez. Pilotaren bila, Aitorre Etxebarria, eskergantxoa, zabaletik Ander Etxanizek pilota atzeratu egin du eta Ibarloza behartu 8 erditik eskerrez jaso, botera jarriko da. Hirugarren kuadroan Ander Etxaniz txokoan ez du asmatu. Oso hirugarren Lozara. Hirugarren pixure esaten dena. Bere, ez da dejada lehina zer izan den azkenerako. Nipento eta urrin izte besta lagurizien apurla luzetu ingurizien dagoela eta etik lagu izan marrera. Bueno, bautzea Ibarloza, eskuin sotamanoz, Etxaniz. Eskuin sotamanoz, bikain gainera Ibarloza. Pilota atzeratuz, gozatu egin du, 8tik. Carmelo Loza, Errioxarra. Ibarloza orain, Martínez Hemengo atzelaria. Zazpian Loza. Eskuinez Etxebarria, pilotaren bila joan da Ander Etxaniz. Atzelariari utzi du honek eskerrez. Ez du behar den moduan gozatu, baina bizi atera da esker paretetik. Carmelo Loza. Esker paretean sartu du pilotaka da ona. Beste aukera dauka, laugarren kuadroan nahi duen egiteko moduan, gozatu du pilota atzeratu egin du, bederatziarren kuadrotik eraman Ibarlozak, Etxanizentzat aukera, txokoan luze jokatzen alegin du, ez du behar den moduan luzatu, eskerrez orain Etxaniz, zabalera, Ibarloza, tantu gogorra hau ere. Bai. Etxaniz, botera, lauan, bote lasterrean Etxebarria, Etxaniz... Luzetxo jogatzen da Etxaniz be, laueneko marra nainkak eta apurra laguntzea arnatza atxoatik jogatzen da horran luze jokatuz gero aide eta sartzi ez gatxe luzetzen da, aide sartzeko horrero hormida. Erasolako aukera gutxiago, ezta? Bai. Atzelariari laguntzeko asmo horretan, eskerrez Lozak eraman, Ibarlozarentzat aukera, bostetik, pilota esker paretean sartu gura du, zazpian Carmelo Loza, horra orain, Ibarloza, Etxaniz, esan bezala, atzelariari lagunduaz, horren atzera etorri da, ia 6. kuadroa etorri dela, gero ez du gozatu eta sortzina markaioan, tantu gogorra, Tantu gogorra, atzelariari laguntziarren, atzetxo bat etorri da, 6 kuadro paseure etortia. Lartxo da, keso, lartxo. Hortik eurrin gatzen da. Hori prestatuta ongo da, eta hori estrategia izango da, baina kasu honetan ez du Ander Etxanizek asmatu, tantoa gorriz 8 markaioan. Aitor Etxebarriak eta Emar Ibarlozak 8, Ander Etxanizek eta Carmelo Lozak 8. Etxebarria sake egiteko gertu. Abai hartu, pilotaren bila joan da sakea eskuinez, beko koltsoira esan dugu, horratzeko kuadroetan da zaitasun gehiago duela eta oraingoan ere biltzea kosta. 9 eta 8, gorriak aurretik. Bueno. Ze ezaugarri ditu, pilotaldeko honek, Enrique, gure entzule jakin dezaten. Zeran ezaugarriek? Ze bizia da, atzeko kuadroetan pixu hartzen du, nolako frontoia da. Nire txango nago, fronto normala da, ez teko laulan bizi ebesta. Frontizetik bastante urtetan dugu ez da, eta gero boterakota normal gelditzen da, ez teko nipento fronto nobli da. Bestetan du Baiokoan, Etxebarriak jaso laugarren kuadroan, Ander Etxaniz txokoan utzi du, jaso egin du Etxebarriak, zeitik Errioxarra, Carmelo Loza, sartu egin zaio pilota, sartu egin zaio 7. kuadroan hor pilota Ibarlozari, ezin jaso, bederatzina. Ez dakit hor, estraño bat egin dion pilotako zer gertatu zaion. Etorri entxako pelotik atropilo egin jo bera.
beste berdinketa bat. Beste pausuak egin bioan atzera eta ez da guen. Berez ere, Saskira. Zeren bila joango ziren urdinak Saskira. Enrique. Igulen moteltxo duen bila, ez da ipa. Zer, klaro, lozak atzien neiku deuken peloti eustie. Da igule lozako hobeto ebile egiten igule moteltxo ero gitzitxoa ebiltzen danen bila. Bueno, ba, Nire itxiz, zer loza atzien ikustau neiku... Kostatzen nahi zailo apurtxo Bai. bat. Ander Etxani sakean, ondo, eskerrez Etxebarria, Etxanizek txokoan, Etxebarria jaso, eskerrez nahiko egin du hor Etxanizek, pilota kaizto, atera zaiolako eta bikain honain Ibarloza. 10. kuadrotik, ondo, Loza, txokoan luze moztu du Etxebarriak, zuloa bilatuz bi pilotarien artean, moztu ondo orain Ibarloza, ondo jokatzen orain Gorriak, defentsan urdinak bikain, Ibarloza eskuinez ez da kosatutako izan, baina zabalera, horrek bete ematen ditu lanak. Ibarloza, 2. kuadroan, ezkerrez Loza, ondo atzeratu du, bai, sartu du Gerria eta atzeratu du, Etxaniz botera jarriko da, 2. kuadroan. Atzeratu egin du, dominatzera pasatzeko aukera orain urdinentzat, ezkerrez jaso Ibarlozak, Ander Etxanizek botera zabalean, orain txokoan deja da, Herrien Indio Ibarlozak ezkerrez atzeratu Etxanizek, orain atzelari aurrelari lanetan eta aurrelari atzelari lanetan, baina dagoeneko bakoitzak bere leku hartu du, jaso, bikain defentsan Gorriak txokoan, Etxanizen ahalegina horre, bigarren kuadroan txokoan usten ahalegindu da, zabalera joan da zen Etxebarria, engainatu egin du, baina txapara. Txapara. Engainaut, buena inge danak egitea, intentzio hona izen da, engainaut, Hoxe egin behar zuen, baina... Gitzitxo harriz gautu inbalau, inbalaik eta... Eta Gorriak nola sufritu duten defentsan, tanto honetan, Bai, horre, ekin eta azkenean saria lortu dute. Bueno, beste pilota aldaketa bat, 10 eta 9. Etxebarria eta Ibarloza irabazten. Ultraoska baten bila, Gorriak. Egin egupe badia, Gorriz, pelotari egin egupe badia. Eta kaso, maila honetan hori nabaritu egiten da, ez? Bai, mailan segurutasun eta apurra beteran itxea igerri egiten da. Bueno. Hortxe ba, sakia egiteko gertu. Aitor Etxebarria. Eta 9, Gorriak aurretik. Partia parekatua, bina, zeina, zazpina, zortzina eta 9. Askoz parekatu dagoa, nekez, Enrique. Ez. Eta emozioa beti da garrantzitsua pilota parte batean. Asko ematen dio neurketari. Hor da ba, Aitor Etxebarria. Horrengoan ez du gozatu, Ander Etxanitze pilota atzeratu duran, ezker gantxoa Etxebarriak zabaletik ondo. Anderrek behartu egin du baina Ibarloza, hau ondo moldatu da, botera jarriko da orain Etxaniz, moztu egin du txokoan, igerri egin dio Etxebarriak, zazpitik Carmelo Loza. Altuera eman ez pilotakadari, 6tik Ibarloza, dominatzera pasatzeko asmoarekin. Zabaletik Loza. Atzelariak orain, nor baino nor gehiago. Zazpian Lozak ez du behar moduan gozatu, botera jarriko da Etxebarria, pilota atzeratu egin du, eskerpaetean Bastertu aurretik eskerrez ondo, Loza. 6an Ibarloza. Azkenean botera jarriko da Etxaniz, horre eskatu egin dio atzelariak. Baina botera jarri da badezpada Etxaniz, txokoan moztu du Ander Etxanizek, jaso Etxebarriak, Etxaniz, pilota atzeratu, 8an Ibarloza, 6tik, Loza, zabaletik ea zer egiten duen Ander Etxaniz, sartu egin zaio apur bat. Jaso Etxebarriak, baina entregatu, deja da efektuarekin bikain Ander Etxanizek, bai, entregatu egin du Etxebarriak eta aukera baliatu egin du Etxanizek hor kantxaren erdian eskuine sartzeko aukera izan du, txapagaineko deja da efektuarekin bizi, eskua sartzeko aukerarik ere ez du izan Etxebarriak. Ez, ondo ametxu du. 10, Enrique? Napentot fizikuak atzenien aprobi da bela partidua. Hobeto
aguantetan dabenak, partidu hasiko du. Hortxe dago giltza orduan. Nire utzapai. Bueno, marna markailuan. Lanerdietara gerturatzen. Parekotasuna nagusi. Zaldibarko Olazar pilotalekuan. Pilotak guztoko pilota aukeratu dute urdinek, eta aurkariei eman. Proba dezaten. Elkarri animoak eman, bibikotek eta lehiari berrekiteko gertu. Ander Etxani, sakea egiteko gertu. Etxebarrian ondagoen begiratu eta sakea egin du eskerparetaren bila, ondo hor, gerria sartu ez Ibarloza, eskerra sartuko da Etxani, zirugarren kuadroan pilota atzeratu egin du. Ia sortzigarren kuadrotik, Ibarlozak jaso, Etxani, botera, ama, ia gora ies egin dio, ezkeneako pilota zazpian. Ibarloza, ondo bildu du, eskerrez Etxani, orain atzan kargatzen. Bergarakoa, zazpian, Ibarloza. Zeiterditik, Carmelo Loza. Zazpiterdian, Ibarloza. Ez du behar demodan gozatu, eta hor berandu ibiliak Carmelo Loza, eta azkenerako, pelota jo beharrean, lurra jo du. Bai, lurra jo du, lagurtxo batu da, da jenti asko kinjauekin ez, ekla, 11-10. Kinelientako resultatu 11-10 zen, edo 10 eta 11. Diferente da, hori da. Saldo bat dara, bestera, eta horra ipinikenak eta... Beren emozionotxu mototza, lagundu iten dagoa. Gero lehentasuna dauka, balio duena azken emaitza, ez? Eta berdinketa baldin badago, Berdinketa baldin badago, Bueno, 11-10, horratzelaria beti adioen behar da, Enrique. Hori oso garrantzitsua da, Edo zer osa gerta daitekelako, eta horrengoan Carmelo Loza ez da gipa oso aditzegoen, Sakez egin du orain Aitor Etxebarriak eramateko modukoa, edo? Nipen ento Carmelo Lozak eskumi ez da dana ondu ibedekon eskerra sartzen da, eta ez da igul behorren itxekeri izango dugu lantxek. Ez dut ikusi partidu gogorrik jogatzen ez dut ikusi aspalditzen da. Bai, lehen ere komentatu du, sake batean, eskuinez hartu beharreko, eskerrez joduela. Bueno, 12-10. Gorriak aurretik. Etxebarriaren sakea. Bederatzitik. Gorzak eraman, esker gantxoa Etxebarriak, erdi-erdikoa. Ander Etxanizek jaso, orain Ibarlozak. Behar demoran gozatu, Lozak. Frontiz erdian jo, eta zazpian pilota. Altuera gehiago emanez, pilota atzeratu Ibarlozak. Zeitik, Loza. Orain bai, altuera gehiago emanez. Ibarloza. Zeian dago Loza. Gorputz eta Arima pilota joz. Beste behin, Herrio Xarra, eskerparetaren bila. Eskuinez hartuko da Ibarloza, ondo gozatu du gainera. Dominatzera pasatzeko aukera, kariari bizkarra erakusteko aukera. Ezkerrez, Ibarlozak entregatu egin du, Ander Etxanizen bipareta efektuarekin, edarra! Aurreko tanto batean dejala efektuarekin txokoan egin du, oraingoan bipareta egiten alegin du da. Eta asmatu du, Zabalera abiatu da bai Etxebarria, baina bere burua lurra botarren ezin jaso, 11-12. Bai, eta igertza Etxebarriak, eta saso abile da daineketan, bai ez dut aztirik emun. Ez, hortxe ikusten ari gara errepikapena, pilota bigarren kuadroan hartu du, bipareta motza izan da, eta naiz eta abiatu bai, eta bere burua lurrera bota, ezin jaso. 11-12. Ander Etxaniz, pilotaren zain. Mitxe jaso du. Hortxe da, sake egitera. 11-12, urdinak momentuz galtzen. Baina neurketa parekatua, gogorra, lehiatua, ari gara ikusten. Sake luzea, bederatzitik, ondo eskuinez, Ibarloza pilotaren bila, Ander Etxaniz, esker gantxoa, Zabaletik jaso Etxebarriak, eta kendu, eskerparetean Lozari pilota sartu intzaio, zazpiran jarri duela ere, Ander Etxaniz esker gantxoa, jaso eta deja da kontra zoan Etxebarria, eskerrez pilota atzeratu Etxanizek, orain esker gantxoa laugarren kuadrotik Ibarlozak egin gure izan du, baina bere alegina zuzenean kontra kantxara beste berdinketa bat, 12, Enrique. 12, bai.
Hau da, hau. Ondo, Ibarlozan, zera, ona izen da, barrun sartu balau, entrega hau ez da apur bat zabalien. Behartu, behartu apur bat. Zabaltxo da, urtotzata. Bai, horre Ander Etxaniz, ibili da erasoan, eta gorriak defintxan, eta azkenako, saria urdin, 12. tantoa. Bina, zeina, zazpina, sortzina, bedatzina, marna, eta 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 berdinketa. Markailuan. Zabaletik, botera. Ander Etxaniz, botean Etxebarria. Orain gehiago ari da laguntzen Etxebarria, bere atzelariari, Sortzi terditik Ibarlozak, ezker pareta baliatuz, Ander Etxaniz ez sartzeko. Ondo mustu du oraingoan Lozak, ezkerrez ondo Etxebarria. Zabaletik, Loza, eskuinez. Eta baztertu ingo zaio Ibarlozari, ezin eraman pilotak da ona, bizia ezker paretan sartutakoa edarra izan da, Oin alrebez, oin Loza emoten da Ibarloza eruten. Bai, eta eman dio, frontiz erdian. Emon da etorre da pelotia. Akaso, Enrique, ez dio altuera behar de moduan ematen, handirik ematen Lozak, baina frontiz erdian bizi, Bai, bizi, behatzi kuadrun bastartzen dan pelotik, min iten du. Zazpi kuadrun bastartzi ona izeten da, behatzi kuadrun zertzea, bastartzea. Hortik jasotzea ez da samurra. 13 eta 12, ez dauka, pronostiko garbirik, neurketa honek. Ikusten dugu, Jokin Etxaniz. Lozari aginduak emanez orain. Lozaren aita ere hortxa diadi. Entzuten. Aita bizek. Bai. Bueno, dakienari ustea, akaso honena. Aginduak emanez edo. Ez da, Lozen aita ez da izan bat hartako izango dan. Aitue, bai, beste behintzat inorri xetegotan, haukuk emotako moduko. Bai, ez da dudarik. Bueno, 13 eta 12, hortzik usten ari gara Armaiako irudiak, zerrariko dira komentatzen, Armaian. Danetik? Danetik. 13 eta 12, urdinak aurretik, Etxaniz eta Loza aurretik. Olazar txapelketan, 6. jardunaldian, bendik beste 10 jardunaldi geratzen dira. Bueno, final erdiak eta final laurdenak barne. Restoan Etxebarria, eskerre sartu da Etxaniz, zaiama, ez dira alkarra ondo ulertu. Gorriak, Etxaniz behartuta sartu da, eskerrez, 3. kuadroan, indar gutxirekin pilota, Etxebarriak atzelariari utzikure izan dio, atzelaria Ibarloza oso atzean zegoen, eta azkenean ez batak ez besteak, tantoa urdin 14 eta 12. Nik uste dut, ez dira alkarra ondo ulertu orain, edo? Oin, 20 minutu ero tantu mordo bat harin etxen baltzea Ibarloza aleuko zala. Nekean abari dela hor ikusi duzu. Nekia hasi dela... Bere lan egiten, ez? Hortik emateko aukera zuen, egiari zor, baina. Bueno, besta tantu jokoan, bi tantuko renta urdinek orain. Loza, eskuinez. Zabaletik, Ander Etxaniz, ez du behar de moduan gozatu. Etxebarriak pilota atzeratu, eskerrez hartuko da Loza. Altuera emanez, pilota atzean jarri du, 7 erdian. Ibarloza, eskuinez. Loza orain. Fontizaren erdialdea baliatuz. Beste aukera hon bat izango du, orain pilota gehiago atzeratu du. 7 erdian Ibarloza, gora. Gora, 15 eta 12. Nekea ageri alda. Ni baitz esango nuke. Bueno, azken bi tantoak, bentsat opariak izan dira gorrien partetik. Bai. Onino hartu leki bulta, igual rakopero leki, baina... Lan inda bize, denpora mordu da jokatzen. Bai, eta urdinentzat, orain arteko abantaiarik handiena, bi tantuko errenta esan dute, baina 3 inoiz ez, neurketa zidenetik. Hor da sakean, Etxaniz, errestoan Ibarloza, denpora ipatu duzu, 52 minutu neurketa zidenetik. Orain esker gantxoz tanto egiten ahal egindu da Aitor Etxebarria, baina bere esker gantxoa kontrakantxara 16 eta 12. Bai, honetan tanto dutan, kolori urdinek partiduek.
Bai, momentu txarra edo txakalaldia gorrientzat. Txakalaldi, batze txupa ez duz gorritzek. Bai, hau sakea berreskuratu eta euren pilotarekin, kaso irauli izango da, baina lehen bailen tanto egitea komeni, ez da? Bai, lehen tantuko egin apur bat rekupero. Bueno, hortxe da, sakea egiteko gertu Ander Etxaniz. Aire sartuko da, bosgarren kubadoran Etxebarria, Etxaniz txokoan utzi du, igarri egin dio Etxebarriak, bipareta egin du eta nahi zuen egiteko aukera zuen Ander Etxanizek, zabalean Sotamanos deja da egiten alde egin du da, txapara! Txapara, bera pepen hartu dugu, Egin da zuen, egin dez, egiteko moru, egin dez. Hori da, ondo egin behar azken jokaldia, ez? Bueno, Etxebarria ondo defentsan, oso pilota zaila eraman du eta... Eta bere burua lurra botata bipareta egin du, Etxaniz behartzeko, lehenengo txokoan ikusten ari gara hortxe errepikamena, txokoan ondo Etxaniz, Etxebarria defentsan bikain, bere burua lurra botata bipareta egin, eta zabalean Sodamanos deja da, zuloan zegoen tokian utzigura izan du pilota, baina ez du asmatu, bere alegina txapara, eta urdinen bolada ona amaitu da, Enrique? Bai, baina, zelan reazionetan da benatzea da. Saskira joan dira, gorriak, euren gustoko pilota aukeratu dute. Urdine pesen bat antu ditu egizen, bosei bartai. Sei guztira, 12 eta 10 galtzen joan dira, eta... Bai. Bai, 16 dire, zaitentu. Bai, hori da. Eta jadatxu da, partidu... Ikusita ze parekotasun dagoen neurketan, bai. Bueno, 13 eta 16. Zer egiten duten orain gorriek. Etxebarria sakera. Artuen emanez, behatzit erditik, bikain Loza. Ondo. Justo barru sartu da. Baina nola sartu den orain eskerra, eta eskerrarekin gauza politak erakusten Loza. Esker gantxoa orain Etxebarria, zabaletik Etxanizek pilota atzeratu, lanak Ibarlozarentzat, eskerrez jaso, Etxaniz, bigarren kuadroan botera, pilota atzeratu, atzelaria behartu guran. Sortzitik eskerrez Ibarlozan nahikoa lan, jaso egin du, Etxanizek deja da zabalean iger egin dio Etxebarriak, gero txokoan bolea, bipareta Etxebarriak, tikitaka aurrelarien artean. Hortxe bolea Etxebarriak, gero eskerrez ez du behar demoduan. Osaten dut dut eskapada izan dela. Eskapada izan da, bata besti moditu. Horiek dira honenak, alegia aurrelariaren entzat luzetxo, atzelariaren entzat mostxo, bien erdira, 17 eta 13. 17 eta 13. Tanto politik ikusi dugu? Bai, partidu politik ikusten gabez. Tanto gehietu klasiko, seguru, gero errematei hainbat ikusi dira. Bueno, hortxe. Hori Etxebarrian ezin da, apur bat eskerrera jundezkunek dut. Ibarloza nabe bai, partidu nazi behar ez izin baltze, bai, oin ja. Bueno, 17 eta 13. Askotan esaten dugu, txarto jotakoak buena badira, askotan tanto izaten dira, hori ere. Hori bai. Errestoan Ibarloza, Ander Etxanizek pasatzen utzi du, bostean. Loza, sortzean jarri du pilota. Ibarlozak jaso, Anderrek pasatzen utzi du. Loza, dominatzen orain, aurkariari bizkarra erakutziz. Beratzit erditik Ibarloza, defentsa lanean, nahiko egin du. Beste aukera hon badat, Lozarentzat. Orain bosten alegin du da, ez du behar den moduan baztertu. Zeit erdian Loza, pilotaren bila doa Etxebarria zabaletik bikain Etxaniz, Ibarlozak zer egingo du bikote urdinak, Lozari utzi dio, frontizan bizia, bikaina, eskua sartu ere ez du egin, bizi eta norabide egokiarekin bikain Carmelo Loza gaztea 18 eta 13. Tantu edarra jokatu dute urdinek. Bai, azkenengo pelota zuen, ana behatziko adruen basartute, behatziz, 10 kuadruen bigarren botin jau. Pelotaka da bikaina, Bikaina. 8 eta bateko partziala, Enrique. Pentsa, 12 eta 10-etik, 10 eta 12-tik asunetan, 18 eta 13-ra. Bai. Bueno, hortxe da. Sake Ander Etxanizek egin du, ondo orain Sotamanos Etxebarria eskerrean sartu zaio Ibarlozari, jaso Etxaniz pilotaren bila doa, bikain, nola guruzatu duen, eskutatu egin du pilota Ander Etxanizek aurreko kuadro horietan orain bai urdinak osatzen ari dira, konfiantzaz gainezkat dominatzen ari dira, eta dominatu bakarrik ez amaitzen ere bai. Amaitzen ere bai, tantu baneka, tantu honak ikusgarrezek hainbat.
eharra izan da ere, horren motz-motzean egindako errematea eskergantxoa izan da, nola joan den pilotaren bila, eta hortxe, bat eta erditik, aukera hona zuen, baina gero, amaitu egin behar da, eta amaitu egin du. Amaitu oso ondo, Han pelote jarrapetako bertan ondi erzen da, eta ondo kolokata. Etxan izen sakea, bederatzitik Ibarlozak ezin pixu hartu du bere buruarekin azerre, eramateko modukoa zen, 30-13. Enrique, hautsi alda, neurketa. Bai, nipen dut gorrezei pila amaitu agazela. Gasolina amaitu zaten dana, bai. 10-bateko partxala, urdinentzat. Partzial benetan... Partidu erdezen euntziotze, bai, gero... Eta orain ikusten da gainera, aurrean zein atzean ari dira hobeto jokatzen. Bai, bitxetan. Bueno. Seiten da ben, lehenengo partidu neuretek dominetan da ibilite partidua eusten, 11 tantura jaikuen, apura beraina ben ingorretzek, urdinek ota bide. Bai. Askotan gertatzen da hori, parekatua aiatzen da, baina... Aietan aleko bat azten da apur bat hobeto, eta tanto guztietan hobeto txoa. Bai, indarrak eta galtzen hasti den dianean bikote bat, hori rekuperetik gatsa izaten da. Gatsa izaten da. Bueno, 30-13 neurketa, ustez azken txampan sartuta gero ikusi egin behar da, baina... Ikusi behar da, baina, eta bihin arte. Hori da, hortxe da, etxan izake egiteko gertu. Abai hartu, pilotaren bila, gorputzetari joan eta sakea luze behatzeterditik Ibarloza ondo errestoan eskerpareta baliatu du, aurrelaria ezartzeko laugarren kuadroan, pilota moztu, egin du orain Lozak, laugarren kuadroan atzeratu, behartu egingo du Ibarloza, sortzitik jaso pilotaren bila Etxaniz, entregatu egin du txokoan, Zabalera Etxebarriak eta kontrasoan tantoa lortu du, pilotaren bila ondo joan da Etxaniz, gero txokoan usten alegin du da, baina bigarren Lozara esaten den moduan bere dejada alegina, eta igarri egin du Etxebarriak eta ondo Zabaleratu. Ez da ondo itxia Etxaniz ezuluen da, horre ondo itxi ezik, gero besti garrapetan da nien pelotea, saldu toteza. Hori da, salduta utzi du eta eskerrez pilota Zabaleratu egin du, indarra eman dio eta atropillatu egin du Etxaniz. Kantu da, aurreko pelota zuen saldu du. Amaitu azken inguen, baina saldu aurrakun. Hori egin behar zuen, dominatzen ari zirelako, baina gero asmatu egin behar da, bestela. 14-20, Etxebarria sakea egiteko gertu. Eskerparetaren bila, eskerrez ondo sotamanoz Etxaniz. Barloza gertatu, orain oparia, Etxebarriak horre eskerrez sartzen adin du da, pilotak gurutzatu du, Larregi, 21 eta 14, kale edo bale, jokatu du kasu honetan. Kale edo bale, baina. Eta kale atera da. Bueno, 21 urdinentzat, pintxa, 12 joan da neurketa, eta orain 20 eta 14 daukagu. Sakea egiteko gertu, azkena izango da, Ander Etxani, txalo hauek, bikote, urdinarentzat, sakea Etxaniz egiten du, baina Lozaren partia ere osona ari delako izaten. Eskuine sortzearen kuadroan Ibarloza, ondo gozatu durengoan, 6an jarri du pilota, Lozak pilota atzeratu eskergantxoz Etxebarria oso urrutitik, ia laugarren kuadrotik, pilota atzean jarri du Etxanizek, eskuinez Ibarlozak, eskerrez Etxanizek, orain Lozarentzat aukera, pilota atzeratu egin du, pilota da ona, oraingoan ondo laguntza ona Etxebarria nahi duen egiteko aukera Etxanizek botera jarri da, eta azkenean pilota atzeratu sortzian. Eskuinez, iez egin dako, baina barruan, gainean da, Ibarlozaren alegina, Etxaniz orain erasoan, pilota atzeratu egin du, gaizto jarri zaio, baina jaso, belauniko Ibarloza, eta ondoren moztu egin gura izan du. Etxanizek txokoan eta txapara ze pilota eraman duen, Aimar Ibarlozak, Enrique, eskerpaetetik atera zaio, belauniko zegoen, belauniko edo bentsate oso egoera behartuan, postura behartuan, jaso egin du, behartu egin du Etxaniz beste bat egitera, eta hortek etorri da kalea. Txapa, gero. Txapa. 21 eta 15. Bueno, hortxe da, goratu ingo dizuegu, hurrengo jardunaldiko partidak ere, jaialdia datorren ostegunean. Edarra etorriko delako, eta gustu baduzuek gu hemen egongo garelako, Lauterdi barruan.
Amiano eta Altuna hariko dira nor baino nor gehiago, eta binaka Murua eta Alduntzin, De La Fuentenen eta Laskozen kontra hori datorren astean izango da, eta esan dakoa partida guztiak, bertatik bertara ikusteko aukerarik espaldin baduzue, streaming bidez jarraitzeko aukera izango duzue, gu hementxe izango garelako txapelketa amaitzen den bitartean gora, eta amaitu da. Amaitu da Ibarloza, ematera joan da bere alegina, goiko Kontxoira azkenerako, 22-15, lehen erdia bai parekatua berdinketa askorekin Enrique, baina bigarrenean urdinak nagusitu dira. Lehenengo erdizen oso bardin kundia, gero ikusten hasiga, lehenengo tipe apur bat ikusi hau, ze Ibarloza partiduko zati handi bat bera euriten ibil da. Etxeberriak itxi sartzen zen da, eta Ibarloza ikarreko zakola joku ganera. Da lan urten dugu. 53 minutuko lehia izan da, azkenako partida luzea izan da, eta esan dugu, lehen erdian berdinketa asko, 2, 6, 7, 8, 9, 10, eta 12 egon da neurketa, baina gerora hautsi egin da Enrique eta garaipen argia urdinek. Ander etxaniz hemen daukagu, posik mutia, elastikoa aldatuta. Zer komentatzen digun. Ander, Gabon eta zorionak. Bai, eskerrik asko. 53 minutuko lehia izan da, lehiako horre izan da, lehen erdian parekatua berdinketa askorekin, baina bigarrenean zeuen nagusitu zarete. Bai, hori da, lehenengo partian gogorra izan da, guk erregalo batzu behin dugu, desente, eta gero Carmelo oso ondo hasi da, atzian nagusitzen, pelotaka oso onak ezkerrera, eta aurrian batzuk asmatu dugu eta posik. Bai, biok jokatu duzue ondo, zuk Carmelo aipatu duzu, baina zeu ere, aurrean ondo aritu zara, aukerak izan dituzu eta asmatu egin duzu. Bai, nahiko, gure partia nahiko serioa izan da, hori, hasieran esan bezala erregalo batzua, baina, bukaeran asmatu bai, horre beste partiotarako konfiantza emango hau, eta azken aldean gustora gabiz, eta rola segitzen dugu. Aurkariak gogorra ziren, eskarmentu handikoak, eta hoiei irabazi egin behar zaie, hoiek ez dutelako zerro paritzen, eta pentsatzen dut, norberarentzat ere, garrantzitsua izango dela, horrelako bikote bat mendean hartzea. Bai, hori da, erak azkenian urte asko txapelketa jolasten, gu ondio berriaga, espero egunen baten begu veteranuak izatea, baina, bai, oso gustora, eurrengo beste partido bat, eta aber noiz arte luzatzen dugun. Hori da, tradizio handiko txapelketa da, Olazarre txapelketa, eta zuretzat ere, hemen biziri jarraitzea eta protagonista izatea, garrantzitsua izango da, ez? Bai, gainera txapelketa honetzat berezia, ostegunero entzuten dugu etxean, zaldi barrera noia, bai haitxitxa baitak, eta, gaur semia ikustia berendako pozgarri izango da. Oso ondo, zorionak eta gozatu. Bale, eskerrik asko. Hauetxek, Ander Etxanizen esanak. Eta guk, agur esango diogu, ez? Gaurko emankizunari, Enrique, bi partia hon ikusi ditugu, lehenengoan Kortazar nagusitu da, bigarrenean Etxaniz eta Riosarra, loza nagusi esan dakoa. Denetarik izan dugu, partida honak izan dira, eta gozatu dugu. Bai, posikotuko mogu da, nipen tote publiku posik jundala, zer partidu bi oso ondo entretenik garritzik urten dabe, lehenengotan baditzete borrokatuek, binakaku dube, 11 tantura arte oso borrokatu gero, zelan eukidamen hobeto, nipen tote fizikotik hobeto aguntu da urdinek, eta gero hartu da abantaila aldi bat, eta azkena errez emotza. Gure partetik besterik ez, gaur ere gozatu dugu pilotarekin, gazte mailako pilotarekin, etorkizunean profesional izango diren gazte hauekin, eta gustu baduzue, esan dakoa, datorren astean ere hemen izango dugu gara, Olazarre txapelketaren 35. ekitaldi honetan, 7. jardunaldiarekin, esan dakoa, gabon pasa, gozatu, eta gaur sortira arte. Agur! Agur!